irabazi. Euskarari, euskolari entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun, nahi dugu hitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz, lan eta bizita hortaragoaz. Bada garaia, noiz bait ezagun gura hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arna. Entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun, nahi dugu hitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz, lan eta bizi. Gaineko zantolatu ditugu aurten euskaltzale independentisten topaketak, eta beraz, gogotsu gaude, urduri ere bai, baina izugarrizko gogoa genuen gaurko eguna iritsi zedin eta iritsi da. Beraz, ea nola ekiten diogun egunari. Hasteko esan, gaurko topaketa, gaurko eta biharko topaketa hauek nondik datozen, ezta? Ezin dugu ahaztu Euskal Herrian euskarazek beti presente edo urte askotan zehar behintzat presente izan duen esaldia Txillardegirena. Estatu batekin agian euskara ez da salbatuko, gabe ziur ezetz. Esaldi hori oso presente izan dugu, baina egia da, duela gutxi arte Euskal Herrian euskarazek bere burua ez zuela independentista izendatua. Eta pandemia garaian egin zen barne prozesu batean, astindu izeneko hortan, beste gauza askoren artean, puntu garrantzitsua batera zen, eta bere burua aitortu zuen Euskal Herrian euskarazek independentista espreskiola esan da, bai? Hori idatziz jaso zen, eta hortik atera zen behar bat, gai hori pixka bat gehiago lantzeko, eta horrela iritsi gera topaketa hauek antolatzera. 3 helburu nagusi dituzte gaurko asteburuko topaketa hauek. Batetik izango litzake prozesu euskaltzaleak eta burujabetzaren aldeko prozesuak elkar nola elikatu ezaketen hausnartzea, sinetsita ekarpen handia egin dezaiokegula. Bestetik euskaltzaleok edo euskalgintzak ditugun erronken inguruan hausnartzea ere bada gaurko edo asteburuko helburua eta hildo horiek Euskararen Errepublikaren bidean edo kokatzea, eta azkenik euskaltzale independentiston komunitatea saretzea izango litzateke, bai? Labur esan da. Orduan, uste dugu gaurko eta biharko egitaragoak horretarako aukera ematen duela, behintzat helburu horrekin aritu gera edo ideia horrekin, behintzat pausu bat hortan emateko balioko duela espero dugu. Asko gozatu gaurko eguna, eskerrak guztioi, eta eskerrak ematen hasita, eskerrik asko izlari, musikari, gaurko egunean parte hartzeko gonbidapena onartu duzuen guztioi, baita ere antolaketa lanetan ibili zareten hoi, eta gaur txandetan eta hau posible izan dadin horrari zareten hoi, eta besterik gabe ekin egingo diogu. Bai inguruan izenburua, Euskararen Errepublika eraikiz izango da, eta partaideak, esan bezala, ekin atorra sagasti izango dugu gidari lanetan,
Eta hizlariak izango ditugu Amets Aranguren, Amets Arzaius, Eneko Bidegain, Estitxu Garai eta Lorea Agirre. Eta publikotik ere, gero pare bat parte hartze izango ditugu, Sagrario Aleman eta Patxi Gaztelumendi izango dira. Beraz, beraiei pasako dietitza eta egun ona pasa dezazuela. Gero arte. Bueno, egun onden hoi, eta eskerrik asko, hasteko eta bene gaur hona gerturatzagatik. Ez da edonolako lana, gaurkoan jarri digutena, eta nabarmentzekoa baita ere, galdera hauen nolabaiteko erantzun bat, gako batzuk gaur plazaratzeko tarte honetan, nahiko orekatutako ordezkaritza dugula, zentzu zabalenean, akademia, sorkuntza, belaunaldiak, lurraldeak, tira, nik uste dute gaur gako interesgarriak izango ditugula, eta lehenengo erronda honetan, aritu gara hizketan hasi aurretik, ez? Nola hartu hitza, nondik nora jo, aukera izango duzue, zuek ere nahi izan eskero hitza hartzeko, eta tira, datorren tarte honetan, horri guztiari erantzuten ahaleginduko gara. Lehen hitza, adostu dugun moduan, momentu hotz honi nolabait aurre egiteko, galdera potolo hauei erantzuten hasita, nola hausiko dugu lehen isilune hau. Bueno, nik hau txiko dut, isilune hau, gola adostu dugulako, egun honen guztioi, Estitxu Garain naiz ni, eta egia esan oso pozik nago gaurko egunean hausnarketa foro hau partekatzeko aukera eman digutelako, hortaz, lehenengo eta behin, mila esker Euskal Herrian euskarazi. Badakit klasiko badala mainguruak horrela astea eskerrak emoten, baina benetan hala sentitzen dut eskerrak emateko premiarekin. Eta bestetik barkamena eskatu nahi dizuet, ez darria justu dakardalako, atzo zetaken kontzertuan egon nintzen, eta benetan nire buruari esan nion, eta helburu moduan eraman nuen ez darria esurratzea, baina gero kontzertuak errapatu ninduen, eta gaur goizean gaur goizekoak, baina utxiko diogu ez darriak, eta nik. Proposatzen ziguten lehenengo galdera moduan, zergatik Euskararen errepublika, zergatik, hasi zaitez erantzuten, ezta? Naiz eta ematen duen oso galdera handia dela, niri barrenetik atera zitzaidan lehenengoa, izan zen nahiko poetikoa, eta da, bagarelako, eta izaten jarraitu nahi dugulako. Eta poetiko horretatik segituan pasan nintzen ja politikora, ezta? Eta pentsatu nuen, Euskararen errepublika, estatu bat, zergatik aldarrikatu gaur egun estatu bat, ezta? Izaten nahi horretan, azkenean, estatuak direlako gaur egun identitate kolektiboak, nazioak birproduzitzeko dauden mekanismo finduenak. Eta hori horrela da, orduan, etorkizun bat proiektatu nahi badugu, estatua da Euskararen errepublika hori, Euskal Errepublika hori, tresna izugarria izango litzateke. Eta tresna izugarria nik esango nuke lehenengo simbolikoki, ze simbolikoki Euskara aspiratzeko erabiltzen diren mekanismo guztietan simbolikoak garrantzia handia dauka, eta simbolikoki aitortza horrek, estatu hizkuntza izatearen aitortzak, nik uste dute eragina edukiko lukeela, asko gutxiesten dutelako behin eta berriro, ezta? Euskara eta horrek badaukalako eragina, eta nik uste dut prestigio horrek, estatus horrek edukiko lukeela berea, ikusi besterik ez da, orain Europar Batasunean, ez da, nazio estatuen hizkuntzak ez direnak onartzeko dagoen prozesu hori. Baina gero, pragmatikoki, azkenean, estatu batek ematen dizuna da subiranotasun politikoa, eta subiranotasun politiko horrek emango liguke aukera benetan
hizkuntza politika ausart eta eraldatzaileak egiteko. Eta euskara ere kokatzeko, nik uste dut, merezi duen tokian. Beti ere justizia sozialaren ikuspuntutik, eta nolabait hasi, euskararentzat eremu guztietan merezi duen espazio horiek lantzen. Azkenean gatoz, badakigu, gure herria estatituta dagoela bi estatuen artean, Espainiar eta Frantziar estatua bakoitzak badauzka bere ezaugarriak, ezta? Baina nik uste dut daukatela oinarri komun bat, eta da biek daukatela historia kolonial izugarria, eta biek daukate nahiko ikuskera txovinista eta supremazista. Eta euren estatuaren bilbaduran bertan asimilazioa da eguneroko praktika bat. Orduan, aukera aukiko bagenu guk gure prozesu konstituzio gile propioa abian jartzeko, nik uste dut, hobeto egitea ez daukagula oso zail, baina erronka horri oso gustora helduko genioke. Hala ere, bukatu nahi dute lehenengo txanda hau esaten, Euskararen Errepublikaren estatuaren helburu handi horrek ezin dituela unean uneko helburu txikiak ito, eta uste dut bitarteko lan horri, ere arretan dia jarri behar digula, eta gaur egin dezakegunari, beti helburu horretara heltzeko, arretan dia jarri behar digula, eta gaur ere mai inguruan, espero dute horri buruz hausnartzeko aukera edukiko dugula. Eskerrik asko. Tira, isilunea hautsi dugu, eta tira, gorko goiz honetako erronda hauei segida emanez, Eneko, zuri emango dizugu hitza. Aipatzen dugun galdera potoloni erantzun bat eman nahiaz. Badakit eskema gainera oso ongi garatu ekarri duguzula. Zergatik behar dugu Euskararen Errepublika? Egunon, mila esker gonbidapenagatik eta etortzeagatik. Zagera gizanik errango nuke nortasuna, badugula, eta hor Simon Fuchs, antzerkilariaren aipu batetik hasten naiz, nortasun intimoa eta nortasun kolektiboa lotzen dituen, ez? Nortasun intimoa da, gure etxean lagun artean edo dugun nortasun hori, ez? Eta intimoak behar du kolektiboan ere partekatu, animalia sozialak garen einean. Eta horren ze pasatzen da Euskaldun gisa, ez? Etxetik Euskaldun izan da, beste batzuk etxetik aukera hori ez dute izan, Euskarak hamarkadetan eta mendetan izan duen zapalkuntzaren ondorioz, baina etxetik atera eta komunikaziorako hizkuntza kolektibo hori eta kultura kolektibo hori ez da etxeko hizkuntza horretan, ez? Eta hor sortzen da katazka bat. Katazka edo kontraesan bat. Horren inguruan, anitzek erabaki arazi zitzaien edo ahtara bideratu ziren, beren etxeko hizkuntza aldatzea kolektiboaren, edo sozialaren, kajikako edo Frantziako edo Espainiak markatzen zuen politikaren nortasuna hartzeko, ez? Baina beste batzuek alderantziz, pentsatu zuten, ez gure nortasun kolektibo hori biziarazi behar dugu. Gure nortasun intimo hori kolektibora eraman behar dugu, eta hola indartu zen errigintza deitzen dugun hori. Zergatik, erri bat garelako, eta gure erriaren ezaugarri nagusia, hizkuntzak markatzen duelako, hizkuntzak, kulturak, eta hor da, nortasun intimoa eta kolektiboaren arteko lotura horretan, eta gure lujalde zatiketarekin lotura eginez, azkenean ni zergatik nago gaur hemen iparraldekoa izan da, ez pa nu euskara izango, eta nire hizkuntza ezparitz euskara izanen, enintzateke elkartuko hainbeste aldiz Ego Euskal Herriko jendearekin, niretzat Ego Euskal Herrikoak izango lirateke kasu oberenean euskaldunak eta ni ez, eta kasu txarrenean espainolak eta ni hori ere ez. Orduan, zerk elkartzen gaitu, hizkuntza berak, kultura berak, ikuskera berak, hau da, sentitzen gara etxean, eta
hori. Frantses batek edo espainol batek hori sentituko du, joaten baldin bada, Bordelera frantses bat, edo Parisera, edo espainol bat Salamankara, edo Madrilera, ez? Hizkuntza bera, kultura bera, erreferentzia multzo bera dute, ez? Eta guk gure erreferentzia multzoa dugu, gure hizkuntza, eta elkar ulertzen dugu hizkuntzatik harago ere bai, ez? Eta orduan hori da herri bat, eta herri mehatxatu bat, eta bizi behar baldin badu, ezinbestekoa dulako estatua, ez? Eta estatu batek, 3 ezaugarri behar ditu estatu gisa egoteko bizirik, ez? Eta batetik da lujalde batean da, estatu batek lujalde bat du, edo lujalde bat estatu batek kudeatzen du, ez dago estaturik gabeko, edo estatu batek kudeatzen ez duen lujalde zatirik munduan. Estatu batek herri bat behar du, herririk ez badu, herri batean oinarritzen da, eta estatu batek gobernu bat ere behar du kudeatu alizateko. Orduan Euskal Herrian lugaldea. Zegoretan dago gure lugaldetasuna, krisian handi batean, zatiketa administratiboa inoiz baino indartsuago dagonean, barneratua dugunean Euskal Herriko lugaldea batzuk jarraitzen dugu aldarrikatzen, ez? Zazpiak bat hori, baina gehiengo handi batentzat, naiz eta hastapenean etzen onartzen zatiketa administratibo hori, nahi dut Euskal Autonomia Erkidegoa batetik, Nafarroa bestetik, Ipar Euskal Herria bestetik, normalizatu da. Eta normalizatu den heinean, gure lugalde ikuspegia ere diluitu da, galdu da. Egiaren izaera ere diluitua da. Gainera gaur egun, 21. mendea nahiko aintzinatua den honetan, ez dirudi komunitatea, kolektiboa eta gauza horiek ongi ikusia direnik, eta anitzez gehiago aipatzen diran norbanakoaren eskubideak, norbanakoaren desirak eta hor, komunitatea gaizki ikusia da, komunitate batzuk. Gene dute, Frantziak beti leporatu izan dugu komunitarismoa, baina Frantziak komunitate indartsu bat eraiki zuen, ez? Eta jarraitzen dio hori estuki. Herri ikuspegia diluitua da, eta hemen sartzen da beste hitz bat, pixka bat interferentzia egiten duena herriarekin, eta da gizartea. Gizarte bat da, lugalde batean, bizi den jende guztiek osatzen duten multzo hori. Gertatzen dena da, lugalde batean, gatazka baldin badago zein herrirena den lugalde hori, gizarte horretan badago gatazka hori. Euskal Herrian, indar administratibo, politiko, estatal, ahmatu eta abarrek badute aski indar errateko Euskal Herria ez dela Euskal Herria. Espainia dela edo Frantzia dela. Eta herri hortan bizi den gizartean badago zati handi bat, hala pentsatzen duena, ez direla Euskal Herrian bizi, edo Euskal Herria gehienez Espainiako edo Frantziako eskualde bat dela. Eta lugalde zatiketa administratibo horretan gainera kontakizunean nagusitzen ari denean Euskadi dela EAE eta gainerakoa beste zerbait dela, eta Euskal gizartea zer da orduan. Batzuentzat Euskal gizartea izanen da, Espainiako autonomia erkidego bateko herritar multzoa, eta ez Euskal Herrik osoko herritar multzoa. Gizartea ulertzerakoan badago kontra esan bat. Eta nik uste dut, gizarte hortan badirela bi herri ikuspegi leku berean bizi direnak, egunero hagemanean direnak, baina bi estatu proiektu diferente dituztenak. Bi gu. Euskal Herrian ez daude 3 milioi ni, daude bi gu edo 3 gu. Bi gu ego Euskal Herrian eta beste bi gu Ipar Euskal Herrian eta bi proiektu. Orduan zergatik, herri horrek bizirik segitzeko ezinbestekoa da, eta uste dut terminoak ere garbi adieraztea, ez?
zer den herri bat, zer den lurralde bat, zer den gizarte bat, eta, hirugarren zutabea gobernua, momentotan lurraldea ahul baina hor dago, herria ahul baina hor dago, falta dugu gobernua, dudarik gabe. Lorea? Bueno, egunon lehenik eta behin, eta nik ere eskerrik asko Euskal Herrian Euskarezi hau antolatzeagatik, uste dute beharrezkoa zela, eta, ia eztabaidak zer ematen duen, edo noragoa zen, ezta? Estatuaren inguruan, pixka bat estitxuk eta enekok esan dutena osatze aldera, edo beste nabardara batzuk sartze aldera, ezta? Egia da estatua dela simbolikoki esan du estitxuk, nolabait tresneria aparatu garrantzitsu bat normalizazio prozesuak abian jartzeko, ezta? Zein izan liteke euskararen normalizazioaren tresna nagusia bagenukake estatua. Baldin eta estatu horrek euskara hizkuntza ofizial jarriko balu, hori ere ez dakigula, zer izango dan, ezta? Baina ez bakarrik simbolikoki, estatuak duena da, eta uste dute gaur egungo euskararen egoeraren, parentesi txiki bat irekiko dut, eta, ulertzen dute Gipuzkoatik ari naizela, edo EAetik ari naizela, saiatzen naiz Euskal Herri osotik hitz egiten, baina, errealitate horri lotuta, ez da bakarrik simbolikoa, baizik eta da baita ere materiala, eta baita ere politikoa, eta bereziki betearazlea. Eta uste dute estatu baten ezaugarri nagusienetako bat hori dela, ez? Daukala, onartzen diren legeak eta kontuak betearazteko gaitasuna, betearazteko gaitasun fisiko, simboliko, ekonomiko eta guztia, ez? Eta orduan, betearazte hori, alegia guztiok bete behar ditugun lege horiek, egunero betetzen ditugun guzti horiek, horretatik pasatzen da normalizazioa, ezta? Eta baita hizkuntzarena ere. Guk estatua zer den denok dakigu, bi ditugu, bai? Eta guk beti esaten dugu, behar bada ez da egia izango, baina munduko bi estatu euren buruarekin loriatuta bizi diren bi estatu dira gainera, ez da? Segurazki estatu asko dira horrela, eta guk inoiz estatu izango badugu loriatuko gara baita ere, baina badakigu estatua zer den, ez da? Orduan, galdera litzateke agian, eta horrengo galderare igual nora, baina ez dut erantzungo, baina nolako estatua, ez da? Edo beste modu batea esan du, bestelako estatu bat beharko dugu, ez da? Orain esango duzu, eta bestelako estatu bat zer da? Hizkuntzari dagokionean, Espainia eta Frantzia diren estatu hizkuntza hiltzaile, xenofobo, arrazista linguistikoak izango gara, galderak, ez da? Uste dut hori dena pentsatzeko daukagula. Nekok aipatu du herria eta gizartea, eta gai hori oso interesgarria da, eta apuntetxo bat ekarri nahi nuen, Jose Azurmendik idatzi izan du, ez da, gu gara herri bat gizarte bila, bai? Hau da, azkenean gizarte bat, edo gizarte bateko kide oso eta benetan bermatuak izateko esan nahi du eskubide zibil eta eskubide zibil guztiak aitortuak dituzula. Hori da gizarte bat, ez da? Orduan, alegia, persona bezala hiritar esaten dugun hori, hiritarra eta herritarra ez dira gauza bera, naiz eta sarritan konfunditzen ditugun, herritarrak bagara, eta hiritarrak gure bizitzako zenbait alorretan ezkara, ez? Hizkuntzarenean argi dago. Zergatik eta eskubideak ez zaizkigulako errespetatzen, ez? Orduan, gizarte baten barruan, eta nik uste dut Euskal Herrian ere horrela dela, hizkuntzari dagokionez badagola herri bat, ez dakit,
zenbagean, ez gean, ez dakit, oso ondo. Baina badago herri bat, badago euskaldun kopuru bat, bere hiztuntasunean eta bere hiztuntasuna praktikan jartzeko momentuan, alegia euskaraz bizi ahal izateko momentuan, hiritarra ez dena. Bai? Zergatik eta estatuek ez diotelako dagokion eskubideen bermea eskaintzen. Eta aldi berean badira beste herritar multzo batzuk, multzorren baitan eta inguruetan berdin baita ere ez direnak hiritar, eskubide guztiak aitortuak ez dituztenak, ez? Izan daitezkenak etorkinak, papergabeak, emakumeak eta horrelakoak. Orduan, hau konplexua da, baina uste dut, hau kontuan hartzeko gauza bat dela, ez da nolabait, gizarte bat, estatu badak gizarte baten, eskubide zibilak bermatuko dituen, herri bati bermatu, herri askori bermatuko dizkien aparato bat, ez da, eta horren bila, horren esigentzian goaz, ez da, baina aldi berean hor, herri eta herritar diferente asko daude, gizartean eskubide guztiak beteak ez dituztenak. Bueno, uste dut, begirada horrek balio digula baita ere ulertzeko euskararen normalizazio bide horretan eta estatuaren bide horretan kontutan hartzeko elementuak direla. Bueno, eta bukatzeko azken idea bat, nik erantzunik ez dudana, baina uste dut badela auzi bat, eta da subirautza, independentzia, burujabetza, hitzak erabiltzen ditugu, estatugintza, estatua, hizkuntzak, ez da galdera inbeste hizkuntzak hor zeleku beharko luken, hori bada, galdera bat, baina baita ere da, hizkuntza hori gizartea sortzeko elementu izan dadin, zer egin beharko genukeen. Beste modu bat esan da, seguru ez duzuela ulertu galdera, baina da, abertzaletasuna nun geratzen da. Hori da galdera, hori da nik uste dut bada gaula hauzi hau edo kezka hau, edo ze abertzaletasun, zerekin elikatua, zenbat herri sartzen dira abertzaletasun horretan. Uste dut gaur egungo hauzietako bat hau dugula, ez da? Eta, ni naiz abertzaleta, ni abertzalea naiz, ez da oso modan hau esatea, baina hala da, eta uste dut gainaz, abertzaletasuna ere oso modu diferentean ulertu litekela, ez da? Baina galdera beste modu batea eta bukatukoet, abertzaletasunik gabe definizioak bat baino gehiago edo dozein direla. Posible da, nolabait estatugintza prozesu batean aurrera egitea? Ametxik esango igo. Hau etzegoen hola prestatuta, ez da, Amets? Egunon, lehenengo, hola pentsatzeko denbora emango dit, bien bitarte da. Eskertzen dut baita ere hau antolatu izana, gonbidatu izana, eta behirazuek larun bat goiz bada, eta eguraldi ederra, eta hurbildu izana, eta posten naiz, gai hauek, ari hauek kezkatzen, eta gisa hontan bizi ditugulako, badago beharra, ni uste behar gorria. Pentsatzeko eta pixka bat eragiteko baita ere, arduran dabilen jendearengan, politikariei, eta geure eguneroko bizitzan eta geure inguruan uste dut, badagoela beharra eragiteko. Eta pixkat, loreak utzi didor ari bat airean ez, eta hasiko naiz erresenetik, bai, ni sentitzen naiz abertzale baita ere. Abertzale hitz horrek baditu ustut esan nahi desberdinak, bakoitzak badu gainera bere eskubide osoa, bere errezeta egiteko hitz horren semantikaren barruan dauden osagaiekin, eta badakit, eta gustatzen zitzaidan, adibidez, Xabier Letek uste dut esaten zuen aberria zela beretzat arbasoen sorterria. Bada nahiko sehaska zabal bat esango nuke, eta sarliteke erres, bestalde abertzale hitza lotu nezake ez bakarrik arbasoen sorterriarekin izan zenezaken identifikazio batekin, uste dut, beren arbasoak hemen sortu ez ziren jende asko dela abertzale, Euskal Herrian.
eta izan daiteke amets politiko bat baita ere, herri bati forma eman nahia, herri hori nolazbait libre egin nahia, eta orduan, lehendik datorren ari bat, gero ora proiektatuako ari batekin lotu liteke, eta bakoitzak bere gisan arlezake. Ni sentitzen naiz abertzale, eta niretzat abertzaletasun horren muinean dago hizkuntza. Uste dut, niretzat hor dago bizkarrezurreko muina. Ez du galdetu, baina aipatu du Loreak momentu batean, behar bada egun batean estatu bat baldin bagenu ez, besteen gisako edo bestelako estatu bat, baina onartua den estatu bat esan dezagun. Eta estatu horrek hizkuntza ofizial izendatuko balu euskara, nolazbait olako berme batzuk, edo beste gora batean egongo ginateke lanik. Gauza batzuk zalantzan jarnitzake, eta adibidez gaur eguneko egoeratik abiatuz, naizta estaturik ez izan, lurralde batzuetan ofiziala bada hizkuntza, ez da hizkuntza hori bakarrik ofiziala, esan dezagun koofiziala deitzen zaio, beste ere koofiziala da, baina euskarari esaten zaio koofizial. Ofiziala izanagatik ez dut uste berme guztiak dituenik, eta ofizialtasun horrek niretzat hala ere nahiko kinka larrian uzten du, eta ez dakit, gerora nolako arnasarekin iritsi liteken, naizta ofizial izan, berez horrek nolazbait blindatu, eskubide batzuk eratorri, gero, ikus liteke nola justizian, bestelako alorretan ze arazuak, arriskuak eta mugak izan ditzaken. Orduan, ez dakit, ofizial izan ta ere, iritsi gintezken, nik nahiko nuken leku hortara hizkuntza erres eta arazori gabe bizi berrituko den leku batera, eta euskaldun bat lasai biziko den eremu batera, frantses bat, pentsatzen dut Frantzian bizi den bezala, edo espainol bat Espainian bizi den bezala. Pixka bat beste abia puntu batzuk neuzkan, baina ariak ekarri nau onaino, eta orduan beste erabatera egingo dut. Baina inoen aipatu adibidez, maiz aipatu izan da, eta Euskal Herrian euskarazek ere bai, eta bada Txilardegiren esaldi batez, euskara estatu batekin agian ez da salbatuko, uste dut dola esaten duela, baina estaturik gabe seguru ezetz. Pixkat nahi nuke hori zabaldu eta ezagit kritikatu edo beti utzi izan dit sensazio bat, estatu batekin agian ez da salbatuko, horrekin gutxura bera adose honinteke, kezka horrekin behintzat, espero dut baietz, baina duda nik ere badut. Baina estaturik gabe seguru ez dela salbatuko, seguru hasteko ez nuke esango, duda egingo nuke, eta esango nukena da, zerbait erakutsi baldin badu herri honek, zorionez, da estaturik gabe ere iritsi garen lekura, eta ez dakit salbatuko den edo ez, baina eusten diogu. Eta orduan behintzat uste dut aitortza bat eta onarpen bat behar duela estaturik gabe egin den herrigintzaren lan guztionek, euskalgintzaren muskulo, gilar, bere zailtasun, ezintasun, traba, debeku, eta hala ere aurrera edo behintzat eusteraino iritsi gara. Orduan, maiz erabiltzen da esaldi hori olako ez dakit indar edo toteme o simbolo bat bezala, eta behintzat iruditzen zait bigarren parteak merezi duela ñabardura bat, eta da estaturik gabe seguru ez garela salbatuko, ez dakit. Behar bada ez, baina hasteko gure historia hurbilak erakutsi du, eusten diogula, sufrituz, eta nik esango nuke gauza batzuan atzera eginez, hor daukagu korronte guztia kontra, eta ari gara igerian korrontez kontra ez, baina arnaz estuan baldin badare eusten diogu, eta uste dut aitortza bat, eta meritu eta ohore bat behar duela horrek. Ni ez nago seguru estatu batekin salbatuko garen, baina ez nago hain seguru estaturik gabe ere ez garen salbatu edo, zer da salbatu. Hasteko guk eutxiko diogu, eta nik ez dakit ondorengoek, eta etxean ikusten dut ja ondorengo belaunaldi bat, eta kezkak eta galderak eta dudak sortzen dizkit, baina uste dut guk, nik bizina izan arte nire inguruan ezagutzen ditudanekin, uste dut eustera iritsiko garela. Nola eutxi hori da beste zerbait. Eta baitut kezkak eta itolarria sentitzen dut. Uste dut euskaldun bezala aurrera ez dakit atzera ez, baina korronte kontragoa zela, eta gero eta korrontez kontrago. Eta uste dut beste giro bat edo beste buelta bat behar duela honek, hizkuntzaren gaiak,
hasi politikoetatik eta balizko estatu hori eraikitzeko proiektu politikoa eta duten abertzale sigletatik baita ere uste dut hizkuntzak behar duela beste leku bat, beste buelta bat, baina guk politiko ezkampo muskulo zibilak herrigintzak eusten dio eta uste dut eutxiko diola. Ametxaran guren, ardura ere tokatu zeizu, lehen erronda honen nolabaiteko itxieraz da, ze lehen aipatzen genuen ez da. Solasaldi bat honela sustatzez da agian errazena, baina, noski, eritzitrukak eta horretarako ere aukera zabali daukazue. Maila filosofikoa, ez hain filosofikoa, akademikoa, praktika zehatzak, memoria historikoa, belaunaldi berriak, badakit amets horrek kezka berezi ere egiten dizula, nolabaiteko ardura bat ere jartzen delako, belaunaldi berriek zer nolako segida eman, orain arte egindakoari, aro digitalean bete-betean murgildu gara, zibilizazio aldaketa bat kasik, ezakit honekin lana zailtzen ari natzaizun, edo nola ere, pixka bat berreskuratuz honek ere errazten badizu, aipatzen ari gara ezta, Euskararen Errepublika hori. Baina badakit aipatu diren gako guzti hauek kezka handiara egiten dizutela eta pixka batez, egunotan ere aipatu ditugula. Bai, egunon, eskerrik asko nire aldetik ere Euskal Herrian euskarazi, gonbidapenagatik. Piskat urduri jarri nahi zetorri nahi zenean eta jakinda nori izanen nuen ere ondoan, ez? Eta egiari zor, denondako imaginatzeu izan dela zaila galderari erantzutea, nire kasuan, hain galdera hundia izan da, egia da oso erantzun txikiak topatu dizkio dala edo oso adibide konkretu batzutara ekarriak. Eta batzutan uste dut igual lokatzetan sartuko naizela, baten batek sustoren bat eramanen balu, gustatuko litzaidake ez geratzea hortan, eta gero momenturen batean nahi baldin badu hitz egin, ni oso prest. Zergatik behar dugu Euskararen Errepublika. Zergatik eta zertarako hor pixkat niri nahastu zaizkit. Eta esan bezala oso adibide konkretuekin emanen dut erantzuna. Uste dut behar dugula Euskararen Errepublika Euskaldun izatea hasteko pasa behar delako behingoz gure izeraren eduki izatetik forma izatera. Eta hau azalduko dut beste adibide batekin eta igual jasiko naiz lokatzetan pixkat sartzen. Azken urteetan edo zaurgarritasunaren gaia, nahiko mai gainean egon den gaia da, hainbatean ere modan jarri dena, ez? Onerako eta txarrerako. Eta iruditzen zait, irakurri dudanagatik, entzun dudanagatik, ikusi ditudan jarrera batzuengatik, olako, ez da nola esan, bai, gai zailak mai gaineratzen direnean, askotan ematen zaiela eduki itxura, ez? Ematen du zaurgarritasunaz hitz egin behar dela denbora guztian, hori dela gaia. Izan ordez, ez, guazen zaurgarritasunaz hitz egitera hainbatean, baina behin hori mai gainean jarri denean, pasadila forma izatera. Bai, batzutan iruditzen zait, gai horrek hartzen duela edukiaren lekua, eta orduan ordezkatzen duela edukia. Eta botako dizu eta adibide bat pixkat argiago ulertzeko hori. Nik musika ikasketak egin ditut Iruñan, goi mailako ikasketak, saxoa jotzen dut, ez dut morla bereziki harreman esturik instrumentarekin, baina egia da Iruñera etortzen dela Espainiar estatuko leku guztietako jendea ikastera. Eta irakasleak ere leku guztietakoak dira. Eta nik musika talde batean jotzen dut, eta momenturen batean posiztak nola Valentziako irakasle bat enteratu zen hortaz. Eta aurretik ja nintzen labaska hori hasteko, baina horitzen naiz galdera egin zidala behin. Metxi, tú, que sí, tocas en un grupo, ¿no? ¿Y qué haces? Musika en euskera. Hori balitz bezala taldearen edukia. Ulertzen? Bai, iruditzen zait hori dela puntutako bat.
Euskaldun izatea izan behar dela gure forma eta ez gure eduki. Ez dakit ongi ezaldu dudan. Bale, beste adibide simple bat, da zergatik behar dugu Euskararen Republika, gure eta gu hori komatxo artean erabiliko dut askotan, gure liburu eta disko dendetan ezin delako egon gehiago euskal musikaren atala. Edo ezin delako egon gehiago euskal literaturan. Irutzen zait hor inkluso gu erortzen garela trampa hortan, ez? Eta bai, batzutan, ez du esan nahi errua, baina ardura kanpoan ikusten dugun bezala, barruan ere, baude gauza batzuk oraindik, ez dakit, niri fuerte egiten zait ikustea euskal musikaren atala, eta ondoan beste ez dakit zenbat estilo. Bale, eta bukatzeko, segituko pixkat lokatzetan sartzen, eta honek ez esan nahi, hemen aipaturen beste gauza askorekin ez nagoenik ados, baina pixkat ez errepikatzearen eta gehitzearen, eta adibide oso, ez dakit, zehatzak ematearen, nahiko nuke Euskararen Errepublika euskalduntasun aldarrikatzeko edo adierazteko modu bat ez dadin gehiago izan biktimismoa, edo ez dadin gehiago izan hortik. Nahiko nuke Euskararen Errepublika San Ferminetako txupinazoaren egunean gure uztailaren 6ko helburu nagusia ez dadin izan ikurrina bat sartu alizatea udaletxe plazan. Eta igual azken honekin, eneko esan duzunarekin agian esan duzunagatik agian ados egonen zara, behar dugu Euskararen Errepublika bat Euskadi hitza erabiltzeari utzi alizateko. Eta listo, uste dut. Aitortuko dizuet, poxa eman didala, zalantzak zituelako lokatzetan sartuko naiz, ez? Giroaren arabera horrek esan edu giro ona dagoela. Edo bintzat ametsi hori iruditu zaiola. Aipatu duzu la Baska, ez? Akaso hemen igual la Navarra, ez? Segun non, ez? Horrere, ez? Desberdintasun hori lurraldeak ere markatuko luke. Aizue, ze sensazio geratzen zaizue? Ametxek aipatu ditun, lokatzetara aipatu du berak, baina, nahiko gauza, ez dakit, ez da bai da, horrere badago, ez da? Nola, ze tortzen zaizue burura? Eneko, animatzen zera? Batean nola, gogoeta konkretua anitz interesgarriak direnak, ez? Adibide batetik abiatuta, adibidez kontatu duzun anekdota musikarena, eta gero gure saltegietan liburu eta diskoak nola diren sailkatuta, uste dut egia da, sintomatikoa da, erakusten du gure hizkuntzaren minorizazioa, zenbatera inokoa den, zenbatera ino bageneratua dugun, eta uste dut adibide grafikoa dela hori. Eta leku guztietan errepikatzen, hau da leku, arlo guztietan errepikatzen dena da, ez? Edabideak, irakaskuntza, eta ez beti azkenean Euskaldun gisa agertzea oraino, gaur egun ez dela normalizatua, beti ibili behar garela justifikatzen, eta beti ibili behar garela gainera, garen egorera aurortan aurkarien gezurrak entzuten, ez? Piskat, desbideratuko naiz, baina gezur bat adibidez, joan dena, astuntan anitz aipatu da, ez? Politikari bat, nire izen bera duena. Eta justifikatzen du A eta B ereduak mantendu behar direla, orduan, erganez eredu elebakajen kontra, hemen badira D ereduan ikasi duten ikasleak elebakarrak atera direnak, Euskaldun elebakarrik existitzen da gaur egun,
bueno, gana dut eta olako gezur batzu, ez? Eta gainera, onartzen zaizkia, ez da ezer pasatzen. Eta, ez dakit lokatzetan sartzen nahi zen, edo, baina, alderdi politiko horrekiko menpekotasunaz ere nik uste dut, estrategia eta nola joan eta abar, ez? Eta etzen behar da hori prestatu nuen arian kontatu nahi nuena, ez? Hora, improvisatzen ari naiz pixka bat, baina banuen hori ere buruan. Identifikatu behar ditugula baita ere, zein diren gure hizkuntzaren eta beraz gure egiaren etsairik arriskutsuenak. Ze badira etsai beldurgarriak, agresiboak, bortizki erasotzen dutenak Euskal Herria bortizki eta Euskara bortizki erasotzen dutenak, uste dut hoiei erantzuten aspaldi ikasi genuela, eta badira batzu azpikeriaz, gezurrekin, erdi etsaien arteko lagun gisa agertzen direnak, polizia gisakoaren egiten dutenak, eta gaur egun alderdi politiko abertzale nagusiak biek nahi dutela arekin joan eskuz esku, ez? Nik uste dut momentu batean hauan bilorik gabe egin behar dela, ez. Hauek gure suntxiketa bilatzen dute, eta behar politikan egin behar dira aldaketa erradikal batzu. Nik uste dut Euskararen alde egiteko, eta ez luzatuko orain, beste jutziko dietitza, eta gero behar da irugo jentxandan arituko gara gehiago nola joan independentziara begira, ez? Nik independentzia hitza ere, aipatuko nuke hauan bilorik gabe. Eufemismorik eta itzulinguruka ibilik gabe. Independentzia mundu guztiak ulertzen du. Nahi dugu, askatasuna, berreskuratu gure askatasuna, uste dut importantea dela berreskuratzearen ere aipatzea, hemen justifikazio bat badauko, erri bat gara, baina erri bat oraino bizirik gaudena, eta bere garaian estatu gisa antolatuak ginena. Eta horrek uste dut ematen diola justifikazio bat munduko edozein lekutan ulertuko luketena. Beraz, independentzia hauan bilorik gabe, eta jadilkalki horren alde guzietatik, eta horren gure erri izaera ahuldu suntzitu nahi dutenekin albezain elkarlan gutxi. Uste dut, ez da politikoki zuzena gaur egun hori erratea, baina nikola ikusten dut. Eta esaldi batez bukatzeko, nolara pista batzuk emateko, uste dut, ez dut nik egezetarik, nola heldu independentziara 10 urteko epean, edo 5 urteko epean, edo 2 urteko epean, uste dut, demora galdu gabe, baina ez tajapataka edo presaka, gauzak egin behar dira ongi pentsatuta, eta berezikin ikerranen nuke orain, errigintza eta estatugintza edo independentziaren proiektua batera doazela, errigintza indartzeak indartzen du independentismoa, eta independentzia gure agendaren lehen lehoan jartzea, eta lotxarik gabe independentzia erratea, dela baita ere errigintza indartzea. Horaz, batek bestea elikatzen duela. Nik uste hortik hasi behar dela bederen. Erronda honi pixka bat borobiltze aldera, aipatu dituzuen elementuekin, zinemaldian bertan ere Bizkarsoro estrenatu da, nola hizkuntza bat anikilatzeko, aurrez pentsatutako politikak edo gertakari zehatzak nola, eta pantailan ikusita kaso batzutan kontzientzia edo eskema nolabait berreskuratzeko ere lagungarri izaten dira, ez ditu. Hemen aipatu da lokatza, baina iruditzen zait gako ezberdin, interesgarriak ari direla, nolabait mairik ez dugu, baina mai gainean jartzen ari direnak, ametsek ere aipatzen zituen zenbait gako, ezin egon, akaso eskema gaurkotuagoak baita ere, ekarpenen nik uste dut kualitatiboa izan dela, nola ari horretatik, nola... Beitu, entzunda solaskide guztiak, nik garbi ikusten dut dagoela hemen ari komun bat, eta oso lotuta dagoena gainera estatuarekin. Eta da, estatu batek zer egiten du? Estatu batek egiten du
naturalizatu berez, identitarioa izan daitekena. Orduan, Espainiar estatuan bazaude, Espainiartasunari lotutako guztia hartzen da natural gisa eta beste guztia da markatua. Eta horregatik euskara da koofiziala, horregatik susara labaska, horregatik euskaldunak gara nazionalistak eta eurek ez, horregatik dator hori guztia. Orduan, naturalizazio horretatik hain zuzen ere, dator ere guk gure estatua, nire abertzalea naiz, oso independentista naiz, eta uste dut independentziari buruz ere hau bilorik gabe hitz egin behar dugula, baina uste dut naturalizazio horri aurre egitea badela nolabait diskursiboki eta politikoki dugun erronka izugarri bat. Ze naturalizazio horrek gero ere badauzka beste diskurso oso arriskutsu batzuk, bata da elebitasun orekatuarena, nola elebitasun orekatua eta nola askatasuna. Zuk aldarrikatzen baduzu elebitasun orekatu bat, eta hau, printzipioz abertzalea den jendearen ahotan ere, entzuten dut nik batzutan tertulietan, eta holan lasai asko. Zuk gaur egun Euskal Herrian hitz egiten baduzu elebitasun orekatu bati buruz, eta hori aldarrikatzen baduzu, erabateko desoreka dagoenean, esaten ari zara da, betikotu nahi duzula eta zaitzula inporta, betikotzea zapalkuntza. Eta hori, esan behar da, argi eta garbi. Ze bestela trampa batetan jausten gara, etengabe. Eta gauza bera, enekok ekarri due ari hori, ez da, askatasunaren izenean, hemen, baina ze askatasun. Askatasuna zertarako. Eta nondik hitz egiten duzu. Eta nik uste dut hau dana desmontatzea eta aurre egitea frontalki, dela premia oso larria, ze azkenean gu ere jausten gara tolerante, izan nahiaren trampan, eta bar, eta uste dut oso gauza ezberdinak direla. Gu tolerante erabatekoak. Zergatik, zapalkuntza batetik gatozelako, eta badakigulako zer den. Eta lehene aipatzen zenean, gurean behintzat bi herri badira, bi gu badira, edo hiru, nik esango nuke gurean badirela 10, 11, 20, gu pilo bat daude Euskal Herrian. Eta aniztasun horri nola erantzuten diogun uste dut badela une honetako erronka izugarri bat. Eta nola aniztasun hori konektatzen dugun, nolabait subirautza, burujabetza, gose horrekin sinistuta guztiontzat tokei hobe bat izango dela. Zer niretzat hau da funtzeskoa. Nik amesten dudan, etorkizuneko estatua izango da, estatu bat benetan bizitzak erdigunean jarriko dituena feminismoak esaten duen moduan, baina honek esan nahi du, aleginduko dela ongizatea berproduzitzen, eta izango dela guztientzat toki bizigarriago bat. Eta horretarako, justizia sozialaren ikuspuntuan ikuste dut, gure ganatu behar dugula, euskararen kontua da justizia sozialaren kontu bat, oso ikuspuntu intersekzionaletik, baina konektatzen dena ere oso ondo, momentu honetan dauden beste borroka batzuekin, zapalkuntza ezberdinei aurre egin nahi diotenak. Orduan, nik uste dut nola konektatu borroka guzti horiek, azkenean mundu hobe bat amesten duten, hemen bi amets ditugu, baina amets gehiago ere baditugu, amesten dugun, ez dakit toki bizigarri hobeago bat, nola konektatzen dugun ere, daukagun bizirauteko green horrekin, euskal identitate horrekin, eta nola proiektatzen dugun guztia batera. Niretzat hori bada erronka bat, gaur egungo erronka esango nuke, eta horretara bideratu behar ditugu aleginak. Eta gero, sinistea. Horlako maingurutan, niri beti geratzen zaidan kezka da, ea jendea hemendik ze aldarterekin aterako dan. Ea benetan egingo duguna izango den pixkate katastrofismoan jauzi, orain katastrofismo esaten dut eta urkullu etortzen zaidu burura, baina katastrofismoan jauzi edo nolabait norbere buruari, bakarrik ze txarto ari garen esan, eta uste dute solaskidek ere hortik aipatu dituztela gauzak, uste dut ari garela, eta ari gara eta sinistu behar dugula, bakoitzak bere esparruan, badaukagula eragiteko aukera izugarria. Ni benetan zentzu honetan, mugitzen naizen esparru ezberdinetan, beti ikusten ditute aukerak euskalgintzatik ere,
beste borroka batzuetatik ere bai, baina euskalgintzatik ere eragiteko. Eta unibertsitatean edo komunikabideetan edo dana delakoan beti pentsatzen dut. Ahalegintzen naiz ikuskera eraldatzaile hori eukitzen. Eta benetan, niretzat satisfazio izugarria da ikustea nola borroka txiki horietatik lortzen diren gauza txikiak orain. Estrukturan ere pentsatu behar dugu, eta estruktura ere borrokatu behar dugu. Eta horretaz ari gara hemen, ezta? Nola artikulatu batera estruktura hori borrokatzeko grina. Eta uste dut euskalgintzak hor badaukala pixka muskuloa berreskuratzeko eta arrotasun horretatik aurrera ateratzeko premia. Eta hor, beste kontu bat, ere aipatu dana, nola konektatu identitate edo nortasun individuala izan daitekena, zen ikuste dut euskarak badaukala gaitasun izugarria, norbere identitate individualean, esan nahi handia eukitzeko. Nor zaren hori euskaratik ere eraikitzeko. Kontua da eraldatzen ari dela, sasoi oso handi batetan euskara izan da nolabait balio kontrahegemonikoak ere ekartzen zituen zerbait, ezta? Eta oso maila ezberdinetan badakigulako zatiketa administratiboak eta instituzionalizazioa ere estela berdina izan hiru administrazio eremuetan, baina egia da toki batzuetan euskararen instituzionalizazio horrek eragin bat eduki duela eta nolabait eskolan sartu denez, gaur egongo gazteek ez dut ikusten hainbeste euren identitatea modu kontrahegemoniko horretan proiektatzeko agian tresna moduan. Eta nik uste dut eraldaketa guzti horiei ere begiratu behar diogula eta pentsatu behar dugula, nola euskara izan daiteken norbera izateko tresna garrantzizko bat, baina gero nola ere herri helburuak esartzen ditugun eta ez garen jausten trampa neoliberal individualista horretan, ez da, etengabe ni, eta helburu kolektiboak alde batera utzi. Ze uste dute estatu hori izan daitekela helburu kolektibo bat, bene-benetan gaur egun ditugun borroka askori erantzun bat ematen alegintzeko. Gero izango litzateke beste borroka prozesua bera, baina benetan prozesu konstituzio gile bat egingo bagenuen men, bakoitzak bera lorretik, hori berori prozesua bera ni sinistuta nago izango litzatekela kristona. Eta badauzkagula ezaugarri batzuk herri moduan, eramaten gaituztenak proiektatzera, benetan eraiki genezakela gaur egun bizi dugun mundu injustu honetan, pixkat justuagoa, berdinzaleagoa den zerbait. Eta nik uste dute horrela proiektatuta eta hizkuntza ere parametro horietan jarrita, badaukagula irabazteko asko. Orain, diskursiboki irabazteko guztia daukagu kontra, esan nahi dut, egituratuta dagoelako euskara aspiratzeko, euskara kontu negatiboekin kargatzeko makinaria guztia. Orduan, guk ere, dauzkagun tresnak, estatu ez garen neurrian asko zapalagoa dira, baina badaukagu herrigintza, eta badaukagu herrigintza superpotente bat, konektatuta agian estatugintza asmo horrekin, amets berriak eta post berriak ekarriko dizkiguna. Nik nahiko nuke eta lortzen dugun behintzat hemendik ateratzea, hausnarketa aldarte horrekin, baina ere gogoekin bakoitza bere eremura joateko eta esateko. Venga, egingo jo hau. Nola galdera horri erantzuten ere hasia garain batean, hitz emango dizuet amets, Lorea amets. Zer duzu amets? Beharko duzu abizenez esan, ez zaigu askotan gertatzen, ez da hain izen oikua, baina... Gainera nik pentsatu zarri ulertzen zela ez, amets, Lorea amets, amets aranguren, Uste dut nola hau erabat baldintzatua dagoela hirugarren galderarekin ez, nolako republika nahi dugu horren arabera uste dut diseinatu beharko litzatekeela bidea. Naiz aurreratuko. Guri etxean beti erakutsi izan digute alternatibarik izan ezean dagoena kritikatzea ez dela bereziki txukuna, baina egia da gehiago ateratzen zaidala esatea nola ez, nola bai baino ez, beti da errazagoa. Saiatu naiz, positiboan batzuk topatzen, baina botako izkizuet.
bueno, inbatean, igual, 25 urtetik berako bakarra nahi zenez, eta pixkatorren ordezkari nahi zenez, zein batean ere, igual gazten... Bale, jazta. Irutzen zait ezin garela geratu alde batetik belaunaldi arteko konparaketa batean, ez? Ezin dela... Bai, gure garaian, hortik aurrerakoa berdin zait, ez? Zure garaian, klaro, hori, bai, songi zure garaian, ez? Uste dut oso argiak direla orain arte egon diren aurrera pauso eta lorpen horiek guziak, baina, bueno, finkatu ziren helburu batzuk edo asmo batzuk lortu ez izanak ekarri duen batean, igual urrengo belaunaldiei zamatxo hori ustea. Uste dut gutxinakari dela gainditzen hori, baina hala ere oraindik entzuten dira gauza batzuk, nire ustez ez daudenak ongi enfokatuak eta horrekin lotuko dut. Askotan planteatzen den galdera dela nola erakarri gazteak, ez dakit nora, ez? Edo nola erakarri gazteak ezak zertara. Planteamendua baldin bada nola erakarri gazteak, ja ez goaz ongi, ez? Igual izan behar da nola hurbildu gazteen gana, ez dakit zertarako, edo tarteko bide bat topatzea, baina nola erakarri gazteak, hori da, ni nire terrenoan nago eta besteak nahi ditut nire terrenora ekarri. Uste dut planteamendu hori ez dela zuzenena. Bestetik eta hau ere azken aldian uste dut mai gainean bastante presente dagoen gaia dela eta da transmisioarena. Zer ulertzen dugun transmisio gisa, zer den transmititu behar den hori egiteko modua ere. Duela hilabete batzuk entzun nion, irakurri oztak inon, Anariri entzun nion, esaten zuela, ustut elkarrizketa bat zela. Ustut elkarrizketa zailak esaten ziola, edo azaltzen ziola, gainera, galdera bastante markatua zen ja, elkarrizketa zailak oso bere erantzunaren aldeko, bere galderaren aldeko erantzun baten bila egiten zion galdera. Eta zen, gaur egungo 15 urteko gaztek ez dakiten orden Mikel Laboa, ez? Eta hori zen dramarik handiena. Eta Anarik erantzuten zuen, bueno, etzen sartzen uste dut hori epaitzen horrek ze grabetasun maila zuen edo etzuen, maizen zuen, iruditzen baldin mazaigun transmisioa dela belaunaldi gaztek jakitean orden Mikel Laboa, da pixka bat tradizioaren txuribeltzezko argazki bat pasana izatea eskutik eskura, ez? Igual importantea da jakin ezatela norden Mikel Laboa, baina gian importanteagoa da oraindik gazte hoiei euskara sortzeko gogoa piztea eta hola bai bermatuko dugula transmisioa, ez? Horri bueltaka, eta beste jende batekin igual izketan horren bueltan, esaten zuen, honen ez gogoan horrekin zen, baina horitzen naiz, esan izan didatela noizbait, baina tradizio baten transmisioari segitzeko, edo tradizio horri jarraipen emateko, izan marko ditugu referentzia batzuk, eta baina igual bidea ez da Mikel Laboa ezagutu, eta horregatik daukat gogoa euskaraz sortzeko, baizik eta euskaraz sortzeko gogoa izan dudalako, iristen naiz ezagutzera Mikel Laboa, ez? Bale, eta bukatzeko, nola hontan bukatzeko, esanen nuke, eta hau da pixkat haren izagian oso gauza konkretua zere, baina nire ikuspuntutik ni Iruñekoa naiz, Iruñan bizi naiz, dereduan ikasi dut, eta Iruñan beti egon gara gu, eta los de castellano, beti, jazta. Eta los de castellano hoien barruan, daude deredura joan ez diren guztiak. Eta duela 3-4 urte, hasi nintzen Aereduko eskola batean euskara klaseak ematen eskolaz kanpo. Gero ikasleak prestatzeko hizkuntza eskolan gero azterketak egiteko A2 eta B bat, oso oinarrizko mailak. Claro, niretzat Aereduko A eta G eredua gainera, badago ere. Aereduko eskola kontzertatu religioso baterai batea zen, joatea, a los de castellanokoen etxera edo lekunitzat oso arrotz batera. Eta gainera,
zaku hortan bertan zeuden ere, ez dakit, Redin kolegiokoak direla bakarrik gizonezkoak mutilekoan ditizken eskola bat, o inkluso opuseko jende, osan niretzat hori zen zaku bat bakarra. Eta behin hor klaseak ematen hasi nintzela, konturatu nintzen, jende hori dena nik uste nuen, baina askoz ere hurbilago dagoela nire gandik, askoz ere gehiago. Eta gure, eta komatxo askoren artean, gure euskal komunitate honen barruan egiten dugun autoelikadura hori oso importantea baldin bada ere, iruditzen zait, hortan pasatzen dugun denboraren 10 pasako baldin bagenu, bigarren geruza horri eskua luzatuz, ez dut esan nahi bakarrik gure hartura denik, baina gurea ere badela uste dut. Uste dut, irikiko litzaigukela mundu bat oso handia. Ekarri behar nuen, jarri nahi nuen audio bat, baina seguramente ilegala da eta ez dut jarriko, ze klaseoetako batean, momentu batean, eta ez dut zabaldu, grabatu nuen elkarrizketa bat, haien arteko, ikasleen arteko elkarrizketa bat, zazpi ikasleen dituen, azken urte honetan. Ni haren nintzen zerbait bilatzen ordenagailuan, eta ikasi ziren hizketan. Claro, zuek pentsa, jende honek euskara klaseak dituela oso txikitatik, baina ez dela gai ulertzeko, nire palo, eta hitz egiteko are gutxiago. Eta momentu batean hori ordenagailuan zerbait bilatzen haren nintzelarik, hasi ziren hizketan. A mí, ya le digo siempre a mi aita, ojalá me hubieras llevado a una ikastola, porque ahora, eta guapo dago ere ikustea, zeintzuk diren haien kezkak edo nola planteatzen duten, batek esaten zuen, si luego los de euskera saben inglés igual que nosotros. ¿Ez? Batzutan ematen du la bata la bestea. Edo beste batek esaten zuen, en realidad lo mejor es vivir en un pueblo muy pequeño, donde todo el mundo sabe euskera y ya está. Y no te tienes que estar preocupando de eso. Beste batek esaten zion beste bati, ama euskalduna duen bati, baina erakutsi ez dionari. Erakutsi ez diona. Ala ez nahi, ¿y tu ama por qué no te habla en euskera? Ya, es que yo siempre le digo, hori zen klaseko giroa, ziren zazpi ikasle aredukoak, ari zenek esaten, ze pena edo ze amorru edo ze, ez? Eta jende bat agian bere gurasoek momentu batean, ez dut diarik, ez dut egin nahikin, baina imaginatzen ditut, balantza batean jarrita alde batean euskara eta bestean erlijioa, eta momentu batean, erlijioak igual pixkat gehiago pixatu baldin badu, esan dutenak, bueno, eraman egintugu ona, Dominikasera, eta bueno, aredua da, ikasiko dute pixkat, ez? Iruditzen zait jende hori ez dugula batere kontuan edo ez dugula batere presente gure komunitatea zitz egiten ari garenean edo gure komunitate hori indartzea ari garenean. Eta esaten dut, zuk Lore esan duzun bezala Gipuzkoatik ari zela igual, ni oso Iruñetik ari naiz ere, baina ikusten dut hor badagoela bide bat, ez dena behar bezain beste ibili eta fruitu asko emanen lituzkenak. Hori da, a ver. Bai. Bueno, nik hemen gauza zirriborro asko ditut, ez da inundik hasi. Amets, esan duzun azken horrekin. Bueno, nik uste dut euskaldunok azken demagun 60 urtean edo nolabait euskal kulturaren historia modernoan edo, esango dugu gerra osteko, hegoaldeko gerra osteko, Espainiako gerraren osteko berpizkundearekin. Oso kontutan izan ditugula gizarteko geruza guztiak. Bestela ez da esplikatzen nola iritsi garen ona. Bestela izango gineke geto itxi bat eta bere buruaren ezin erreproduzioan. Bueno, nik hori nahiko garbi daukat uste dut alde horretatik kaso puntualak gehiago egin behar dela nik hortan zalantzarik ez daukat. Baina ustet alde horretan ala beharrez izan garela. Besteak beste denok elebiduna garelako. Eta orduan, bueno, esan edo, gure bizitzaren parte handi bat espainola da, baina dudik gabe, esan edo hori edo zeinena, ez da, orduan, eta hor gaude, eta sarritan guztua, bueno, ez dut enaiz aipatzen, esan edo, nik literatura espainola irakurtzen dut, edo, esan edo, bueno, eta inglés, bueno, hori esan edo, esan testia, kontrara planteatzen dian munduak. Ni bentsat ez dut euskalgintza hori bizi izan. Nire euskalgintza izan da, eta nik etxetik eta goitik jaso duana, hizkuntzan zentratua, baina erabat irekia
erabat jendea erakarri nahian, jendeari leku eman nahian, ze ez dakagu beste biderik. Bestela, ez dakit, jarriko gara herri txiki baten, eta gure artean elkarri larte biziko geha. Nire esperientzia hori da. Gero konkretuki lekuetan eta bestetan dagoena ez dagona, egongo da. Berdina esango nuke erdal munduak euskal munduarekiko? Ez. Ez da hori gertatu. Nagusiki, ez beti. Osa, nire ikastolan guraso asko zeuden euskaldunak ez zirenak eta kanpotik etorria ume asko zegoen. Inungo problemari gabe. Esan nahi, hori permeatu dela argi dago. Guain, zer gertatzen da? Gertatzen da, bi mundu hoien arteko harremana ez dela soilik harreman personala, herrikoa, eskolakoa, da botere harreman bat estatutik menperakuntzara. Orduan, ni espainol bezala oso persona hiritar, eskubidedun eta pasaporteakin munduan barrena eta nabilen persona banaiz. Privilegiatu banaiz. Privilegiatuaren zentzu, komatxo artean, hitz hori ere erabiltzen dugu, zer gauza esateko. Euskaldun bezala ez. Baina espainol bezala bai, frantxez bezala ere bai. Beste gauza bada, nahi tripeko mina ematen diten edo ez. Batzutan bai, eta beste batzutan ez. Segun una hon, eta pasaporte espainolakin ez dut joder. Earki naho. Bai? Londresen sartzen zarenean, Europako zeatik, hilaran, eta ez Europaz kanpoko handauden giza joaiek 8 ordu muga pasatzeko, osatezu ze ondo, espainola ez? Euskalduna baliz, zoragarri, baina ez da. Orduan, esan edo, ez dira munduain apartekoak eta hori. Eta gero dau, botere harremana eta estatua eta menperakuntzaren harremana. Orduan hori ezin da obiatu, ez da. Zer gehiago? Erabat ados, Euskal musika, euskal literatura, emakumeen literatura, emakumeen musika, esan nahi dut, menperakuntza sistemak dira identikoak. Bat asmatu zuen, ez da nork, intuitzen dute oso patriarkala eta kapitalista izango zela, eta kolonialista, eta patroi horre funtzionatzen du menperakuntza sistema guztietan. Orduan, horretaz jabedun izan behar geha. Gaur-gaurkoz, ofizial eta koofizial, erabate arrazoi, baina koofizial, hizkuntza koofizial da, persona koofizialak bezala, alegia, gezurrezko ofizialtasun bat, eta hori egunero ikusten dugu, eta gainaz horren gainean pentsatuz eaen izan litekela euskarak lege babesetik begiratuta, edo legearen aldetik babes gehien izan dezaken, eremua ikusten dugu aldi berean, euskararen kontrako diskurtsoak naturalizatzen nahi direla ikaragarrizko abiaduran, inposizioarena eta guzti hori, hori uste dute iparraldean historia luzea duela eta Nafarroan ere bai pentsatzen dut. Diskurso horiek hemen gaudenok badakigu gezurra diala, justu kontrakoa dela, ez da? Kontua da, hau dela xirimiri bat gu geuk ere sinisten ari garena. Eta gu geuk ere sentitzen duguna inposatzen ari garela. Eta norbaitek esaten duen euskaldun izatearen privilegioa, eta esaten dugu, bai, egia da. Hori da falazia bat, ez dakit, euskara momentu enten da diskriminazio ardatz bat. Ez, baina nire amonak ez da ize pasazitzaion, oso ondo, ez. Euskara da diskriminazio ardatz bat. Punto. Beraz, diskriminazio ardatza barin bada, ezin du privilegio bat izan, edo eta diskriminagaitzaten gustatzen zaigun. Edo hori oso baloratua dagoen. Beraz, euskaraz da diskriminazio ardatz bat, eta gaur egungo Euskal Herrian, eta pixka bat estitxuk esan dunan bidetik, nik esango nuke euskara dela soluzioa. Euskara dela antidotoa. Eta euskara dela gizarte honen baitan dauden herri, talde, desjabetu, linguistiko, eskubide, arraza, genero, guzti hoiek nolabait gizarte edo
batura batera ekartzeko antidotoa eta tresna euskara dela. Eta ni honetaz konbentzituta nago. Antidoto bat. Antidoto bat. Bueno, bai, antidoto bat. Bueno, ez da egit. Beste antidoto batzuk ere behar ditugula. Euskararekin batera agian beste antidoto batzuk ere behar ditugula. Bai, esplikatuko dut. Osea, ez dut esaten euskara danik antidotoa, esan nahi dut izan behar dela. Eta hori dela guk egin behar duguna. Eta lehenengoa dela horren gaineko diskursoa eratzea, ez? Ez da egite ezagutzen duzuen Ibai Atutxaren liburua, hemen daukat, barbaroak eta zibilizatuak, bueno, irakurri, favorez. Zer esaten du Ibai, gauz asko? Bakarrik ikusi da zenbat kolorezko posti dauzkazun. Ulertu batana subraiatu dut, beraz esan nahi du... Berak esaten du euskara pilakatu behar da, pinguaxin da, nolabait emakumeen berdintasunaren zuriketa bat, ez da? Bai, bueno, hemen emakume bat jarri dugu eta jaztagu hiperfeminista gea eta berdintzaleak gira. Orduan, pinguaxinen, greenguaxinen, hau da, ekologiaren momentu honetan, gure hauzia hondietako bat, ez da? Daukagune krisi ekosozial erraldoi honetan, Bilboko udalak Deustoko arbolak bera botatzea ekintza ekologikoa izaki, ez? Green goaxinen eta bask goaxinen, alagia euskaldun bat jarri izazu zure bizitzan eta oso exotiko eta integratzaile izango zara, eta goaxin neoliberal guztien aurkako borrokarako tresna euskara da. Bueno, nik esan nahi dut, hau horrela da, ez dakit. Horrela izan behar du, bai. Eta hau ez da berria, ez da oraingoa. Nik uste dut hau tradizio oso bat hortan txertatzen dela. Eta lehen txiardegi aipatu duzu, eta txiardegi eta bere belaunaldia denboraren distantzian eta bakoitzak geure garaiaren seme-alaba garela kontutan hartuta, uste dut bai jarri zutela erro bat hau horrela izan zedin. Honek zer esan nahi du euskara dela antidotoa zentzu horretan. Gaur eta hemen borroka emanzipatzaile guztiak baldin eta benetan edo maila optimo batean emanzipatzaile izango badira euskaratik pasa behar direla. Gaur egun euskara problema bada, leku guztietan. Bai? Etxe bizitzako, bai? Etxeko bizilagunekin egiten dien bileretan, zer gertatzen da? Esatezunen euskara egingo dugu, jode, ya estamos con el puto rollo. Osa, beti da problema. Euskara aipatzen dezu da problema, leku guztietan problema, ez problema. Ez aipatu, eske honek ez daki, arek ez daki, hau ez daki zer, ez? Eta problema izan beharrean soluzioa da. Soluzioa benetako taldetasun bat egin dezagun, ez? Hemen eta Euskal Herrian, Albaceten ez dakit, zein dan tresna hori. Orduan, bueno, igual bakar esango nuke ez dakit. Beste ideia bat bota nahiko nuke eta estitxuk bota duelako, eta ni ere erabat ados nago horretan, uste dut feminismoak asko irakatsi digula eta irakasteko asko dula euskalgintzari. Eta besteak beste, esan dudan bezala, menperakuntza sistema identikoa delako, bai, hizkuntzaren kasuan, arrazaren kasuan, generoaren kasuan, eta beste hainbat beste batzuetan ere, eta nolabait azken finean planteatzen dena da, esaten genuen menperakuntza ardatzen identifikazioa egitea importantea da. Eta beraien arteko harremanak aztertzea eta zoli disekzionatzeare importantea da. Irutzezat euskalgintzak hau egin beharra duela. Egin behar duela bai ala bai. Euskalgintzak gonbidatu behar dituela, gonbidatu hitza ez da ona, baina gonbidatu behar dituela, komatxo guztiekin, ados nao, ze horren kontrako esango dut, gonbidatu behar dituela gure gizarteko borroka emanzipatzaile guztiak etor daitezen, baina gonbidatzea ez da bakarrik ate irikitzea, ate hortatik, ez, junin bar da, hitz egin bar da, egon egin bar da, ez.
Eta aldi berean, euskalgintza txertatu behar da beste borroka horietan. Zuk ezin duzu esan, migrantei sartu, ate irikita dago. Bueno, zenba kostatzen da hori? Zenba kostatzen zaigu guri? Ezagutzen ez duen toki batera sartzen, ez? Ate irikita zegoen, bai, baina sartu zaitez, ez dakit nortzu dauden. Orduan, hor junetarreko harreman bat ezinbestekoa da. Eta uste dut hau sinetxi behar dugula. Bide horretan egin behar dugula aurrera. Bide komplexua da, errexagoa da esatea, gaude euskalduna, gaude erdalduna, gaude ez dakiz zer, eta ez, baina uste dute euskararen funtzioa berreskuratu behar dugula nolabait herrigintza egite prozesu horretan, baldin eta egin nahi badugu, bai? Besteak beste, badalako desjabetze bat zentzu askotakoa, baina gaur eta hemen behar bada ez garrantzitsuena, baina agian gaur egun erabiltzen dugun edo bizi dugun mundu egiturazko mundu honetan eskubideen kontzeptua da. Eta hizkuntza da eskubide bat. Ez hizkuntzak duena, hiztunok duguna. Bai, orduan eskubideak ez zaizkio hizkuntzari ukatzen, baizik eta guri, bai? Guri, pertsonoi, bai? Orduan nolabait, nik uste dute gorputzetik pasa behar dugula sinistea hori ez. Diskriminazio ardaz bat izaten segitzen dula, ez gera privilegiatuak, ez gera inposatzaileak, eta eduki behar dugula bai gure bizi iraupena bermatzeko eta baita ere justua eta berdinzalea delako eta koherente izatea demagun oraindik ere balio badelako, beste menperakuntza borrokoekiko empatia eta aliantzan aurrera egitea. Eta uste dut horrek salbatuko gaituela. Edo ez, baina txiardeik esango luke bezala hori gabe ez. Ia, berriz ze korapilo egiten dudan ari hauekin eta gainera gutxi ora bera edo zehazki ados nago esan den guztiarekin, airean gelditu direnekin, eta gainera lehen bukatu dut pixkat itzalditxoa eta normalean beti nahiko pesimista izan naiz, eta gero isiltzerakoan pentsatu nahiko harrituta nire buruakin nahiko positiboa izan naizelako gauza batzutan, baina loreak utzitako aritik eta lehen entzuten ari nintzela burura etorriak eta diskriminazio ardatza hori guk behintzat ez du zalantzan jarriko, besterik da bestek esaten digutela gu privilegiatu, baina euskaldun bezala bizidenak bere eguneroko bizitzan, egunero kalian, etengabe sentitzen du diskriminazio hori, eta nik pixka begira da atzera botaz, gainera uste dut ez dugula nahiko memoria egiten ere, euskara diskriminazio ardatza da gaur egun, eta izan da aspalditik, eta ez dut uste gainera horren memoria behar bezala egin dugunik, eta hori arazo handi bat da guretzat dene ustez. Zemen gaur egun aro aldaketa ez, eta gatazka politikoa eta errelatua. Hori dena bai, baina eta hizkuntzaren baita neonden sufrimentua, bortxak eta tortura psikologikoa. Ni izan naiz eta pentsa nire aurrekoak, ni goratzen naiz, ni 6 urte arte edo elebakarra nintzen, etxean euskaraz bakarrik. Egin izan dugu beti, eta ni ikastolako ikaslea naiz, eta ikastolan gaur egun ere, uste dut, iparraldean 6-7 urterekin hasten dela bigarren hizkuntza bat hartzen, alegia frantsesez ikasten. Inglesa iparraldean askoz beranduago hasten da. Ni 6 bat urte arte, elebakarra nintzen, ni 6 urterekin solfeora joan nintzen, Hendaian futbolera, dena frantsezen, eta nik ezun ulertzen. Eta nik gogoan daukat burla eta komplejua eta sufrimentua. Eta hori ja proiektatuko banu nire gurasoak ez, esango aitona monak, pentsa ze zapalkuntza, menperakuntza eta komplejua bizi behar izan duten euskaldun izateatik. Eta euskaldun elebakarrak kasik-kasik ez zirela, esango nuke, medikuaren aurrera ezakin oren gana, eta erderaz, kasu honetan gazteleraz, defenditzeko lain behar bada erosotasuna hundirik gabe, eta horren historia eta horren sufrimentua, hemen euskaldun izate izan da diskriminazioa izugarria.
izugarria. Tortura psikologikoa izugarria. Simbolikoa, fisikoa, eskolan. Hori aipatzen da, baina horren memoria nun dao. Hori gatazka pasada, errelatua hor dao, eta hemen Euskaldun izateatik jendeak bizi izan duena, eta oraindik ere neurri batean bizitzen duena, guk etxean 5 urteko hor bat dugu, eta hura elebakarra da. Eta nik ikusten ditu situazioak nik bizi izan ditudanak, bere gorputzak eta buruak atzera egiten duena ez delako egoera erosoa beretzat, eremu orain elebakar noski frantses batzuetan gertatzen delako eta sufritzen du. Eta hori ez da inun agertzen, hori ez da inun aipatzen, eta gero eneko kasieran aipatu duena, orduan gero eneko handuezak esango dizu, edo orain hezkuntza legeaz hitz egingo dute, eta hor eredu elebakarrak ezin direla onartu, baina zeinia idia darra jotzen. Nik hartuko nuke Gasteizko parlamentua eta banaka hartuko nituzke denak eta esango nuke hemen zein dia elebakarrak. Edo, behintzat euskaraz ez dakitenak, ze inglesez jakingo dute eta igual hori ez. Baina zein dia elebakarrak, ze hizkuntza eredutatik datoz. Nahikoa da engainatzia, gezurra esatia, adarra jotzia. Hemen hezkuntza elebiduna bermatzen duen bakarra, aniztuna esango nuke, gure kasuan ikastola izan da. Hemen, deredua barne, esango nuke. Hori bai dela hezkuntza elebiduna. Zerenta ikasten duzu euskeraz, edo euskera, eta beste hizkuntza bat, gaztelera, eta seuraski beste hizkuntza bat baita ere. Hori da elebiduna, edo eleaniztuna. Ni nahiko nuke ikastolatik erdera ikasten duten bezin ongi aterako balira beste ereudetatik euskera eginez, eta hori ez da gertatzen. Orduan badago gezurra handi bat, eta nire esaten da parlamentuan, eta segitzen da horri bueltaka. Zer da, Loreak aipatzen zuen bukaran ez guk eskubidiak, iztunak dauzka eskubidiak. Hemen batez ere eskubidiak dauzka, euskeraz ez dakinak. Eta gainera, defenditzen da eskubide horien atzean. Hemen ez jakitearen eskubide hori etengabe dao jarria lehen lerruan, orduan lanpostu publiko bat ateratzen denean ezakitzer, ezin da diskriminatu, alegia, ez jakiteko eskubidea badao. Eta ez jakiteko eskubide hori nunbait babestu inbar da. Ni harritzen naiz horrekin pixkat hori nun dago idatzita, nola ez jakitea da eskubide bat. Nik pixkat hori nahiko nuke auzitan jarri esan. Nik euskeraz badakit eta beste hizkuntza batzuk ikasi behar izan ditut. Euskeraz bakarrik bizi nahiko balu norbaitek beste hizkuntza bat ikastera ezin dut derrigortuta. Da hemen frantsesa edo gaztelera derrigorrez edo bortxaz ikasten dituzu. Kuestionablea iruituko litzaidake, nik eredu elebakarrik baleo edo bizitza elebakarrik, baina imposiblea da. Baina, hori ez dakit, hori hemen ez grabatuta, ni ez neuke kontra, eta benetan eremu elebakarrak ustut beharrezkoak ditugula. Baina hori beste gauza bada. Esan nahi nuna da, hemen eskubidea defenditzen da, beti ez jakiteko eskubidea, eta erdaldun hutsa izateko eskubidea. Hori ezin da auzitan jarri. Ezin da atera argitara, edo itzein dezagun hortaz, zeren eta gaur egun hezkuntza eredua, hezkuntza legearekin ari dira, eta hor ereduak eta dana dalakoak, eta horrek betikoratuko du, euskeraz ez jakiteko eskubidea. Hortara doa, azken finean gezur bat da esatea ezagitza eredutan euskera pixka bat ikasten da, nik ezautzen ditut iparraldean eredu elebidunetik datozenak, eta horiek ez dira gai euskera ditz. Eiteko euskeraz bizitzeko gurekin. Hori gezurra da. Batzuk bai, behar bada etxeetik zera, baina hezkuntzaz ez, hori gezurra da. Eta gainera, aprobetxeatzen dira gurasoen borondate honaz, zeren gurasoek sinisten borondate honez batzutan, edo, euskeraz ere ikas dezaten pixkat, baina ez da efikaza, gezurra da. Gezurra da, eta orduan hezkuntza legiak bide hortan baldin badoa, betikotuko du euskeraz ez jakiteko eskubidea. Eta horrek gu harrapatzen gaitu gure eskubidetan, ze gure kontra dator. Etengabe eguneroko bizitzan hori gainetik jarriko zaigu. Orduan, ezakit, ikusten dut pixkat diskriminazio ardatza da, eta hain da diskriminazio ardatza, ze ezin dugu bistaratu, ezin dugu itzein, iaia ez dago konsensurik hori hola dela ere. Eta hori arazoa handi bat da. Eta nik uste dut gure amonak eta gure atxonak eta elebakarrak izan dia gutxi gora bera, ez hain elebakarrak.
eta etzait iruditzen bate duintasunik gabea. Ze hori ere oain ezin da predikatu ematen duzu zela motza, itxia, eta, sub gizaki bat, ez? Horrek sua ematen dit benetan. Horiek izan dira beren bizitzako behar eta gorputzaldi guztiei beren hizkuntzan erantzun dieten personak, eta bestiak bezain duinak ez gehiago ez gutxio inungo arazori gabe. Baina hori da ematen duain barbarismo bat izugarria. Eta bizkat jende horren historia eta gure historia duintasuna eta memoriare uste egin behar dela. Eta aldarrikatu eta ze pairamen, sufrimendu eta tortura egondan. Eta oraindik ere neurri batean segitzen du, ze eneko kaipatzen zuna elebakarra, egia da ez dago elebakarrik, baina ez da hain egia ere. 5, 6 urte, 7, 8 urteko. Usten bai azu, justo pasarte bat kontatzen, honekin lotuta dagoena, eta kontatzen ari zinenean zure haurtzaroko bizipenak, hau niri atzo gertatutakoa da, semea atera zen igerilekutik negarrez. Horren atera zen negarrez eta galetu nion, ze gertatzen da, eta esan zidan, ume guztietatik beste batek bakarrik hitz egiten du euskaraz. Eta nik esan nion, eskatu ikasiko dute. Nire ikuskera behitu non zegoen, eta ez, bera ez zegoen keskatuta besteengatik. Bera zegoen keskatuta bere buruarengatik, erabat tokizkanpo ikusten zuelako bere burua, eta hor azkenean diskriminazio ardatz horrek gaur egun oraindik nola operatzen duen, ezta? Berak nahi du gaztelania jakin, eta ez du ikusten, berak hizkuntza badaukala, besteek beste bat, baina hor nola kokatzen diren, ezta? Nola bapatean zapalkuntza ardatzak operatzen duen 4 urteko ume baten buruan, eta nola sentitzen den bera, erabat gutxiago, hori da berba, gutxiago. Bai, da bizkat, hola, ondo etorri zait, ze galtzen hain nintzen bukaera, eta banekin non bukatu behar. Eta hemen esaten da inposizioa, ezin da behartu, eta nire ados nago loreakin bizkat gonbidatu eta atea zabalik utzi behar da, eta gainera transversalak eta dena, eta bildu bar ditugu kausa eta borroka eta emantzipaziorako, ari hori edo muini hori izan daiteke euskara bestelako borrokentzat ere, baina, baldin bada, alba da, eta ez baldin bada, ni batzutan harritzen naiz baita ere ados nago gonbidatu inbar ditugula. Baina gu iritsi gara ona zapalduta, bortxatuta eta indarkeriak ekarri gaitu honea, eta guk irabaztekotan irabazi behar dugu sedukzioz bakarrik. Egia da, ni harritzen naiz, esan dugu. Gu iritsi gea, mailuaren azpian honeaino, eta guain danen gana joan behar dugu lore sorta batekin. Orduan gu izango gehan nik ezagit nolako estatua egun baten izten baldi, baina munduko jatorrenak. Baina mailu batekin ez gara joango. Ez, ni ez naiz joango mailu batekin, baina ez neukak lotxarik behartzeko inor. Hemen, hau, euskara ofiziala baldin bada, zeitik ezin da eskatu, hau bete behar bada jakitea. Progresiboki, badamakigu nahiko denbora. Ez dakit nun kanporatu zituztenez irakasle batzuk eta kristona montatu zen, eta 4 urte ordainduta eman zizkieten edo 3 ikasezaten euskara eta ez zuten lortu. Eta orduan, gu azkenean izango geha inoztuenak, pentsatzen dut. Iritsi geha hemen beste danak bezala estaduek ondo zapalduta bortxatuta, eta guk bakarrik sedukzio zin genezake. Hau, gu munduko jatorrenak izango geha. Ni uste ez dala posible, behartu ez, hau da, normal bat, erdarak ez du behartzen, erdara normal, ez, erakusten. Eta euskara berriz ez, inbarrezu komentzitu, seduzitu, eta ulertu arte zaieon, eta segi, eta, pazientziei tiraka, baina noiz arte, harritzen ez. Nik ez dut izan, Ez, baina, bakit. Erakargarri izateana hori da indarkeria. Izan beharra, hori indarkeria da. Eta hori emakumeek bakigu, zer dan? Eta euskaldunok ere bai. Euskaldunok bakigu azken urtetako, nik uste lehenago beste diskurso batzuk ere egon direla, ez? Baina, azken urtetako azken hamarkadetako diskursoak, ez? Euskara zaindu, erakargarri izan, polita izan, favorez eskatu, hori uste dut asko zabaldudan diskurso badala, eta
lehen hizkuntza borroka, terminoak erabiltzen zian, da borroka hitza kendu genuen itxusia zelako, eta orduan geratu zen horretan. Eta egia da, bentsat hizkuntz politikak ezin guzti hoien ez da, biktima edo eragile, bi gauzak, seguraski, aldi berean izango da, ez? Baina bai, erakargarri izatearen eskakizuna da, indarkeria simbolikoa, baino lehen mailakoa. Nik esaten dudanean, erakarri behar ditugula, uste dute, bai, diferentea da, botere harremanen zera horretan, sistema horretan, nun gauden bakoitza, ezaugarri batzuen arabera, bai? Ze, gure beste ezaugarri batzuetan ondo goran gaude. Eta beste batzuetan ondo azpian, ez da? Orduan, nik uste dut hori ondo disekzionatzea importantea dela, beste edozein aurrean duzula. Eta nik uste dut hizkuntzaren exigentzia Euskal Herrian ezinbestekoa dela. Esanet, euskaratik pasa behar du hori da. Beste gauza bada, bakit, hamarkada asko, guaina, gero bestea, baina, tokian tokiko, euskararen berreskurapen edo euskalduntze prozesuak abian jarri, eta batzuk izango dira motelagoak, beste batzuk espezifikoak, beste batzuk exigentzian bai handigokoa, segunetan nuntzauden eta zer dan, baina nolabait hor ere egin behar dela, seguraski, gauza diferente asko. Baina bai, erabat ados nago, esan nahi dut, gubiok elkar hitz egingo badugu, uste gubion arteko zera esplizitatu behar dela. Hizkuntzarena, generoarena, jatorriarena, daudenak elkarrekin zerbait egin behar dugu, hitz egin dezagun zer gertatzen da hor, eta hor, gauza asko gerta daitezke, ez da. Lehen ametxek esan du, Euskaldun gisa biktima ez izateko, ez? Estatua edo, ados nago. Baina lehen urratsa da, biktima garela ulertzea. Eta gero, hori ondo esplizitatuta eta ondo jabetu ondoren, eta orain hitz egin dezagun, ez da? Baina prozesu horiek eman behar dira, eta genealogiak jaso behar dira, eta hori feminismoak egiten du, ez da? Kontu ez da biktimismoak geratu da, ahaldun du, baina ezin zara ahaldun du jakin gabe zer gertatzen zaizun eta zer gertatzen den egitura gisa, ez da? Nik uste dut hori dela. Ez da egite estatu gintza zaigean, ozerta zaigean, baina, Bai, ari gara. Esaldi bakarrik, estatu gintza nola edo hori, nik uste bai da lau estatu gintza edo, herri gintza edo, egunero egiten dugun hori, ez? Eta lehen ametxek aipatu du, herri mugimendu indartsuen eta, hamarkada eta urte luzeetan eginez doazen, nolabait, nortasun eta egitura instituzionalik ez dugulako ditugu herri mugimenduak eta ekarri gaituzte ona, ez? Gizarteak, herriak edo, ez da? Eta hori dela herrigintza eta estatugintza prozesu bat, eta nik horrela irudikatzen de prozesua, horrela irudikatzen, egunero eginez. Halako batean egin barko da salto bat, esan nahi du ja, egitura, estatu baten egitura oso jakinetara nola egingo dugun hori, ez da? Baina horretarako ere, prestatu inbar da, pentsatuz estatu hori nolako izango den, eta nolakotasun hori aztertu, ez da? Zer izango da, zer lege izango ditu, zer esango du gai honetan, nolako izango da bestea. Hori dana, nik uste eta idala, neurri batean egiten dela foro diferenteetan, baina, euskalgintzak ere hori egin barko lukela, ez? Nola baitelako liburu zuri berde edo gorri bat esaten, bide hau da, baina horrelako zerbait, ez? Hau, katalanek beraien prozesu soberanistan hori nola bait bazuten, ez? Esaten da, prestatua nolabait literatura osoa esateko estatua lortzen dugunean, horrengo egunean horrela aplikatuko ditugu legeak edo horrelako gauza. Zunik pare bat kontu katzeko. Ametxezuk aipatu duzu, etzenukela arazorik izanen gonbidapenarena edo behartzerena, ez? Behartzeko jendea uste dut hemen denok ados gaudela eta badakit ez dela inoiz idia ona, bestearen terminoetan hitz egitea, ze orduan bere diskurso hortan sartzen zara, baina ez dut denok gaudela ados euskara inposatuko genukela, ez?
Ez benetan, Bai, hori da beste hitzatekin, baina... Beste hitz bat erabiliko genuke, estatu guztiek egiten duten moduan, zenben inork ez du ezer inposatzen, baina... Bai, bueno, euskara eskatuko litzake. Eskatu. Hori da, bai. Derrigorrezko eskakizuna izango litzateke estatu guztietan bezala. Hori da. Eskatu eta eman. Bai, ematen dugu, nahikoa. Bai, Esan nahi dut, estatu egitura batetik. Bai. Alegia, Eman aukera da eskatu, claro. hezkuntzan 3 eredu mantatzen baitugu, aigea ukatzen, aigea getoak sortzen, aigea jendeari esaten zu etzara izango, bueno, hori da Anduezak esaten duna, ez? Marginaziora jendea kondenatzen. Baka, ametsu guantxe bakarrik esaldi bat zeratzeko. Bestela, lehen buruan eugan da. Iruditzen zait, gure arazoa dala, eta arazoa komila hartan jarriko da, baina hain irekiak izatia ez, lehen hain gara irekiago, azkenen gure burua ire bideak izten dizkiogula. Eta hola daramagu, ez? Ona iristen daren gure elebiduntasunak beste elebakar denei giltza ematen die. Eta, bueno, gu segitzen dugu aurrea. Hori da, gu irekia ondo dago, irekiak, baina kontu zibili bar dugu, bai, irekiak izan bar dugu, alba da gure buruari ja ez behintza bideak izteraino. Bestela trampa hortan harrapatuta gaude. Zuen baimenarekin, badakite, hitza eskatua zenuela. Proposatzen dizuet, erlojupean gabiltzanez, eta herrieta ingo digutenez, eta gogoz ikustu du Sagrario ere zerbait esateko, Patxir ere hitza eman nahi diot, ametxe nahi baduzu, azken hitzartze horretan, pixkat nolabaiteko itxira ematen diogu, hizketaldi honi oso interesgarria dagoela, eta Sagrario hori emango diogu pixkat auzi politiko horretan pixkat zen plazanen du, nahi baduzu... Bai, galdera honi daukinuz, ala urrengo galdera ere txeratuko dut ontan? Erlojupean gabiltzanez, pixka bat horrengo... Ez igual beste batek. Zertzen buruan, esan zazu? Esan nahi zen hori botazazu. Joder, Zer iruditzen Sagrario hori hitzan baten badiogu, eta azken hitz errondan baduzu aukera, ez? Nolakoa hori, eta pixka bat itxiera ere horrela ematen dugu. Bai, Sagrario baduzu mikroa, ez da? Bai, egunon eta eskerrik asko konbiteagatik eta hitz emateagatik hemen. Egia esan, maila ikusi nuenean, esan nuen, bueno, hauek teorizatuko dute, hausnartu eta pentsatu ondoren teorizatuko dute, eta ni ez naiz gai behar bada teorizatzeko. Eta gaur heldu nintzen, batetik indarrak biltziagatik hemen, bilera honetan, ikuste dut hori izan behar duela hemen hartu behar dugun, edo hemengo helburuetako bat, bilera honen, topaketa honen, helburuetako bat indarturik ateratzea hemendik. Uste dut Euskaldunak oso altua gaudela, eta beraz behar ditugolako foroak. Nik ezakit hainbeste hausnartu noski, persona naizen einean hausnartzen dut, pentsatzen dut, eta nire teoriak ere egiten ditut, ezakit hola plazaratzekoak diren, baina bai egiten ditut. Baina gaur batez ere amorrutik hitz egitera nator. Amorrua entzuten ditudan zenbait, azken aldi honetan entzun ditudan zenbait gauzegatik. Amorrua, azarrea, ezin egona. Eta egia da, esaten dute, entzun ditudanak hizkuntza batez ere hori delako, hitza hori da, entzutea. Eta egia esan, tristea iruditu zait, azken aldi honetan entzun ditudan gauza asko. Tristea dira gauzak entzutea irainak edo nolabait norberaren izaeraren kontra azken batean. Baina gainera, hori etxetik heldu denean, oraindik min handiagoa egiten du, amorru handiagoa egiten du. Eta nahi esan zen idaten neurri batean, alderdi politikoen paperaz edo hitz egiteko, eta egia esan hortara nator neurri handi batean. Gaurko esan da, estatua, euskera, ez dakit, euskararen estatua, eta bai, euskararen estatua, neurri batean estatua, noski gizarteak egiten du, baina neurri handi batean instituzioetatik ere egiten da. Eta instituzioetan daude alderdi politikoak. Eta horiek markatzen dute neurri handi batean politikaren norabidea. Eta gaur egun ditugun instituzioetan, ari gara azken batean jokatzen, estatua edo ari dira jokatzen, edo ari gara guztiok, estatuak indartzea, edo estatu horiek ahultzea. Eta hor, baditugu alderdi politikoak
teorian behintzat, orain hemen eginda aldarrikapena, abertzalea naiz, independentista naiz, eta badira alderdi batzuk independentista eta abertzaleak deitzen direnak. Ustez behintzat asmo hori dutenak, eta uste dut boto emaile askok besteak beste horrexegatik ematen diegula botoa. Bai, eta estatu bat esaten dugu, nolabait menpekotasunetatik atera nahi dugulako. Zerbaitetan menpekoa baldin bagara gu, hizkuntzaren arloan gara menpeko. Beste gauza askotan ere bai. Baina hori bereziki bizi dugu eta bereziki tokatzen zaigu guri beste menpekotasun batzuk mundu osoan edo munduaren parte handi batean ematen dira. Baina hizkuntzarenean guk euskararenean, hizkuntzarenean beste batzuk ere badute, baina guk hizkuntzarenean bereziki bizi dugu orduan. Estatu independiente bat behar balin badugu, nahita nahi ez, menpekotasun hau gainetik kendu behar dugu, hizkuntzarena. Zer da lehenago, independentzia ala euskara. Nik uste dut hemen aipatu dela behin eta berriz Txillardegi eta bere esaldia ere aipatu dugu. Eta nik esanen nuke begira, banuen lagun bat, zagaitza, anoresia. Anoresia zuena eta egia esan, guk larri ikusten genuen, eta esaten genuen medikutara joateko, baina berak ez zuen ikusten bere burua horrela. Ez zuen gaizki ikusten, baina momentu batean klik egin zion zerbaitek eta joan zen medikutara. Eta esan zion, aste bat geroago etorri izan bazina, itzulerarik gabeko tokian egonen zinateke. Eta nik uste duguk ere arrisku hori badugula. Itzulerarik ez duen momentu batera iristekoa. Euskararen arloan ez badugu gehiago egiten. Beraz, estatu bat sortzearen zai egon behar dugu euskararen aferari benetan heldu arte, ezin dugu itzulereari gabeko bide hortara, momentu hortara iritsiko garelako. Baina, badirudi momentu honetan alderdi politiko, abertzale, nazionalista, independentistak, hau ez dutela ingarbi, eta niri iruditzen zait euskara, bigarren mailako edo behar da tokirik ez duen zerbait bihurtu dela neurri handi batean, zoritxarrez, eta pena handiz nire aldetik. Hizkuntza politika eraginkor bat egiteko ez ditut ikusten oso prest. Garai batean, Euskal Herrian euskarazek zer eskatu ziren, eta garai batean esaten dudanean, ari naiz Euskal Herrian euskarazen hasierako urteai eta zer eskatu zitzaian alderdi politikoei. Beren hautagaiak, hauteskundeetara aurkeztuko ziren hautagai horiek euskaldunak izan zitezen. Eta neurri batean, urte askoren ondorean, neurri batean erdietzi dugu ez arras. Orain ere, egia esan jartzen dira beste aitzaki asko eta kasik hartu dugu etsaiaren diskursoa. Zer da hobe mediku ona edo euskalduna, hemen ere zer da hobe politikari ona edo euskalduna. Uste dut, olako zerbait esaten ari garela neurri handi batean. Beraz, nik uste dut, eskaera horrekin segitu behar dugula, oraindik ez dugulako arras erdietzi, baina esan behar dut, aurrera pauso handia egin dugula. Baina, gero ikusten dugu, orain euskaraz aritzeko aukera badutela alderdi politiko hoiek, lehen deitu ditudan hoiek, abertzale, independentista, eta ez dakiz bat. Baina gero, aukera izanik ere, eta orain urte batzuk baino askoz aukera handiagoa izanik ere, ez dute beren jardunbidea euskaraz egiten. Ez dute horrela egiten. Egun hauetan garbi ikusi da. Katalan eta galegoetatik desberdin jokatzen ari garela praxian. Zertarako nahi zituen Euskal Herrien euskarazek hautagai euskaldunak. Euskaraz egin zezaten beren jardunbidea. Baina esaten digute eta berriz ere etsaiaren diskursoa ebasten digute askotan, esaten digute denek ulertzeko egiten dut batzutan erderaz, izan frantsesez edo espainolez.
ez dakit denak hoiek nor diren, edo dira gaztelaniaz ari diren hoiek denak kontuan duten estaduko jende guzia, frantsesez ari direnak denak esaten dutenean frantsesak dituzten frantses estadua duten kontuan, denak esan nahiko bagenu euskaraz egin beharko genuke, Euskal Herria baldin badugu gogoan. Orduan, nik uste dut diskursoa hartzen ari direla batetik etxaiena. Hemen aldarrikatu dugu abertzalea naiz, independentista naiz, hoiek aldarrikatu behar ditugula, lotsari gabe esan behar ditugula, baina nik uste dut, behar bada beste hitz batzuk ere, orain Arzallusek eta esan duten hildotik, nik uste dut aldarrikatu behar ditugula, bizikidetza honi ez, hau ez da bizikidetza, inposizioari bai, ez baita inposatzen euskararik inon, eta gaztelania edo frantsesa bai. Beraz, tabu asko hautsi behar ditugu. Asko, nik uste diskursoan ere. Eta gure alderdi politikoek ez dituzte hausten, baizik eta besten diskursoak hartzen. Erderaz ari dire, aitzaki batekin edo bestekin, parlamentuetan, udaletan eta bar. Eta lehengo gunean irakurtzen nion Xipiriri esaten zuena, erderaren batean berdin zaizenetan. Erderaz egiten den hitza, euskareri ebasten zaion hitza da. Eta nik uste dut horixe dela. Eta, bueno, esan nuke alderdi politikoei eskatu behar digula, beren kargudun horiek euskaraz egin dezaten beren jardun bidea, eta ez dezatela erabili aitzaki bezala, erdi eta erdi, hori da demokratikoa, hori ere, tabu hori era utzi beharko genuke, demokratikoa ez da erdia euskaraz egitea eta beste erdia erdaratan. Beraz, ez dakit, kontuan izan beharko dute beste gauza bat, eta beraien orentxe bukatzera noa. Beste kontua da, askotan eta lehengo egunean ja anekdota hurbilekora joaz, zinegotzi euskaldunak ziren denak, herri txiki batean, euskara portzentai haundian hitz egiten den herrietan, bueno, hitz egiten ja ez dakit, ja hori ere zalantzan jartzen dut, eta beraien artean, karrikan, erdaraz ari ziren. Hori uste dut, botoa hoiei eman diegunen dako, iraingarria dela. Delito bat dela, nola daitesan. Karo, oren gutxi, entzun genuen, zinegotzi bat, ez dakit, bota esan, dimititu arazi ez dakizer, edana, zegoela, eta autoa gidatzean istripua izan zuelako. Hau da, delitu bat egin zuen persona horrek, eta hori etzen duin alderdi politiko hori ordezkatzeko. Beste batek, behar bada, ez naiz justifikatzen ari, persona hori, beste batek, behar bada, bere emaztearekiko edo bere etxeko emakumekiko ez dute oso ez dakit nola esan, jokaera desegokia izan dute, eta hori ere kondenatzen dute nola baita alderdi politiko horiek. Edo, izan daiteke, gizalegez ez dula jokatzen, beren adierazpenetan, etorkinenkin oso errespetu osoa izan ez delako. Guzi horiek, arrazoiez, gaitzesten ditugu, arrazoiez, baina euskeraz ari ez direlako gure ordezkari horiek denak euskaldunak izanik gainera, hor ez dugu inolako deliturik ikusten, eta horiek oso duinak ikusten ditugu alderdi politikoak, abertzaleak, independentistak ordezkatzeko. Orduan nik eskaera hori, jardun bidea euskaraz egin dezaten benetan gure kargu horiek denak beren karguetan, eta bestetik karrikan ere eredu izan daitezen. Bestarik ez.
eskerrik asko, Sagrario. Ezintuan moztu nahi, baina ikusten ditut aurpegiak begira, ekitaldiare badagoelako eta ez ezagun hori oztopatu, eskerrik asko zure hitzengatik. Eta ondo iruditzen bazaizue, Patxi Gaztelumendiri hitza emango diogu, mikroa okerazpan naiz esku hartan badu, lurraldetasuna, kirola. Bai, mi esker, Euskal Herrian Euskaraz eta bildu zareten guztioi, ertzeko gai batera noala dirudi, hemen gai oso potoloak ikutu dira eta sarritan lotzen da hizkuntza, hezkuntzarekin, edo ekonomiarekin, gobernantzarekin, saiatzen gara lotzen lurraldetasunarekin, herrigintzarekin, naziotasunarekin. Kiroletik edo aipatuko dut, maratoi baterako ematen du, baina ala beharrez esprina izango da, eta testu inguruan azterketa labur bat, ondo egiten diren edo positiboak diren edo adierazgarriak diren adibide batzuk jarri, eta azkenik erronka batzuk edo, labur eta azkar. Gatoz kirol aktualidade potente batetik, Turra abiatu zen Euskal Herritik, hainbat etapa egin zituen, Buelta Espainiak ere lurraldetasuna markatu digu, Zuberoatik ibili da, Nafarroan 2 etapa izan ditu, eta horietan, eta gogoratu behar da, Euskal Herrian euskara zen eraginez, duela 20 urte, Turra Baionan bukatu zenean, Euskal Herrian euskarazek eta mugimendu abertzaleak sirikatu zuela batez ere, eta ofiziala izan zen hizkuntza Turrean, etapa hortan, eta bestean pare, bere eremuan ofiziala ez denean, oraindik. Buelta Espainian ere, hainbat etapetan euskara ofizial izan da maila ofizialean gainera, etapa bukaera, speakerak eta beste. Era berean, gure zapalkuntzen eta beste aldarrikapen lekuko ere izan dira. Berdina esan genezake derbi buruz edo kirol edo match handiei buruz. Segama Aizkorri, Gorbea Zuzien, horrelako lasterketek, mendi lasterketek ere jartzen gaituzte munduan sarri. Eta hor, hizkuntzak badu leku bat edo zer esanik ez, frontoiei buruz eta frontoiko esparru ezberdinak, bai palak, bai zestak, erremonteak, eta batez eskupilotak izan duen eragina. Eta hor, egin dezakegu halako lotura bat, hizkuntza, kirola, eta zenbaitetan lurraldetasuna. Jazarpena ere badu euskerak kirol esparruan, eta ez dakit euskalgintza ohartzen den horretaz. Arbitroen zigorrak izan dira ez oso aspaldi, bat mendigertu, Idia Zabalen izan zen gogoratzen dugun azkena, euskeraz mintzatzeagatik jasartu eta aktan jarri zuten jokalari. Atletikeko lehen mailako 2 profesional handi erretiratu zirenean, euskera utzez egin zuten bere agurra. Bere egurra izan zen hori, sekulakoa jaso zuten. Eta euskalgintzari kostatu zitzaion, orduan erakarri izan behar izan genuen euskalgintza, Samamesen aurrean bai euskalari izan zezan, egin zuten, eta zorionak eta sekulako jartzen okizuen. Atletikeko zuzendaritza bera ere beldur zen nola egin hori, nola ez, buelta eman tortilla horri ez. Irakurtzen dut 2021ko otsailaren 5eko txiringito da hater gune bat, kirola, futbolaz, batez ere polemika sortzeko eta clickbaita eskuratzeko ez. Los jugadores del Atleti hablando en euskera, mayúsculas, para que el rival no lo entienda. Eta argazkian Williams, hau da jokalari beltz bat, eta, baloia eskatuz, ziurrenik. Gero kontrarrestatu zuten, bere anaiak euskera 0 zekiela, eta oso adierazpen iraingarriak egin zuten, eta entzunaldi izugarria izan zuten. Euskerak ere bizi du jasarpena kirol esparruan. Anistasuna zitzein daiteke, arraza, gaitasunak, herrialdeak, sektua, boiek gaur egun balore edo esparru horietan marra gainditzea, marra nolait zehaztuta dago, baina kirolean ematen dira marra gainditze guzti horiek, Jokoz kanpo etengabe, publikoa, edabideak. Eta hor, euskerarena ez dugu jakin, euskeraren marra zehazten. Anistasun ikuspegi batetik. Gero, berdintasunean izan daiteke, feminismoak egin dituela ekarpen batzuk
kirolean, ez? Eta adibidez, emakumeen lehen greba historikoa emakume futbolarina izan da, eta hortan, Ainhoa Tirapu izan da liderretako bat. Ez da kasualidade orain, sindikatu batek fitxatu du. Naiz da kimikaria den greba kantolatzen ari da. Eta, hortik ere, etorri daiteke ekarpen bat, ez? Euskera, lurraldetasuna, kirola, nola uztartu. Edo elkartasunen baloreetan, armaietan lantzen dena, kirola eta herrigintza nola uztartu, gogoeta asko daude egiteko. Testu inguruan ere esan dezakegu nazioarteko onarpenaz inoiz baino gehiago hitz egiten dela, kirol lege berriak egin direla, paktuak egin direla gobernuak osatzeko, eta hor balizko euskal selekzioen ofizialtasun bat ja mai gaineratzen eta lege itxura hartzen ari dela. Saiakera, zailtasun eta nazioarteko horretan badagoela lan bat egiten eta oraindik egiteko. Eta hori izan daitekela nolabait gure puntu eus berria ere bai, ez? Duela urte batzuk lortu zen nazioartekotze bat eta onartze bat euskaratik eta kulturatik eta hemengo edukietatik, eta selekziona izan daiteke gai bat, zeinak lagunduko duen nazio marka indartzen, beraz hizkuntza indartzen ere bai, balen eta hizkuntza lotuta badago nazio marka horri, ez? Badago kontzeptu bat, horre nazioartean erabiltzen dena, sport nation da, kirol herri edo kirol nazioa, eta bete-betean lotzen zaio gureari, ez? Estatu ezberdinetan egon arren, herri honetan dagoen kirol zaletasuna, kirol batzuet daukaten arraigoa esaten da, argudio bezala, eta hor juridikoki eta nazioartean badago esparru bat beraz. Hori litzateke testu ingurua, hola, askar. Adibide positiboak eta lotzen dutenak lurraldetasuna, hizkuntza eta kirola. Ezagutuko duzu Union Tutera, eta ertzean noa, eta herri berara noa, bai herri goraren eraginez, eta batez hiru ardatz hartu dituzte, antifasismoa, feminismoa eta hizkuntza. Esanguratua da. Beste Bilbon dago, eta Euskal Herrian euskarazen logoarekin jokaten du 12 futbol taldeak. 11 gehi hizkuntza. Esanguratua da. Hortzaizeko taldea Arranoak deitzen da. Eta euskeraz mintzo dira, eta ja lortu da hauen artean ere partidak egitea. Edo Baionan badago futbol talde bat, segurazki arraza eta generoa batzutan, eta klase soziala eta uztartzen dituena, eta hizkuntza ere tartean, eta Baiona ditzen da, ez da Baion ditzen, ez Baiona ditzen da, eta futbol kluba da, eta badira urratzak, ez? Eta urratz gehiago ere egongo dira, ez? Edo bere garaien Euskaltel edo beste. Ari nintzenean idazten ze, ez daukagu ezer idatzita kirola, lurraldetasun eta hizkuntzari buruz, inork eta ez da aipagai, ez tertulietan, ez zuei galdetzen baizuen nordan PNV-ko kirola arduraduna, ez duzu jakingo edo EH Bildukoa, edo baina igual daude 1500 kirol zinegotzi Euskal Herria, baina ez daukate arduradun bat, ez daukate idazkaritza nagusi bat. Are gutxiago kirola eta euskera, kirola eta lurraldetasuna. Baina badugu euskaldunok, kirola, lurraldetasuna eta hizkuntza uztartzen eta lantzen dituen gauza bat da korrika. Korrika karrera bada. Ez dago irabazlerik, guztiok gara irabazle. 3 milioi horiek guztiok gara irabazle. Baina uztartzen ditu kirola, lurraldetasuna eta hizkuntza. Eta oharkabean pasatzen zaigu. Edo bai euskarari estadioetan egin zen. Estadio duten ez dira bakarrik leku fisikoak, egin ziteken 5 frontoitan, edo 7, edo 25, baina ez egin zen estadio handi horietan. Eta bilaketa horretan, Euskal Herrian euskarazen letra idatzi zuenak, idatzi zuen liburu bat, hizkuntzaren kirol nazionala. Eta nola? Hizkuntza, kirola eta nazioa. Bertsolaritzaz ari zan. Ba, igual, kirolak ere behar du bere hizkuntza nazionala. Edo kirola izan daiteke hizkuntzaren nazioa ere. Eta hor badago jokatzeko eta eragiteko, ez? Edo mendizaletasunak naziotasunari, naziogintzari urteetan indizkion ekarpenak. Edo herri kirolak, ez? Eta tradiziora noa, baina izugarria da ikustea gaur egun, crossfiteko jendeak herri kirolak maite dituela, eta ari direla, eta euskara zitutela, eta telebistan, alako show berriak egiten direla, ez? Edo sokatiralariak, selekzio bezala onartuak munduan, baina aldez aurretik munduko txapeketa bat irabazi,
Espainiako kolorekin sakanakoak izan da, eta uko egin saria jasotzeari eta himno entotari, gure Black Panthersak dira. Baina, ez dakit horren kontzientzia dugun, ez daude gure imaginarioan, edo herri armaiak euskaraz kantatzen. Eta hori askorentzat euskararekin, hau da, sarri ezagutu gabe, sarri kantatzen, jartzen da jende bat herri armaian. Eta da bere euskarazko minutu gutxi horiek dira horiek, 80 minutu horiek eta oihu horiek. Vale. Eta gero, ustot positiboa dela, azken 40 urtetan Euskal Herriko edabideek erretransmisioekin egin duten lana. Hor, marrastu dute gure jokalekua, hizkuntza izan da, eta hor, ETBek hartu dituen erabaki guztietatik ez dakit zenbat izan diren onak, baina kirola ETB batean izatea jendeak nazkatzen du, ez? Franjan saio asko hartzen dituelako, baina era berean behartzen ditu, ekartzen ditu, ez dut derrigortzen inor, baina egongo dira ere irratia jartu dutenak erderaz ETB ikusteko, baina jende asko ekarri du euskerara eta euskarazko komentario eta zautera. Edota kirolariak eurak euskaraz aritzean, ez? Ze balore, ze representazio eta ze eragin maila duen izan neske, izan mutil, izan Oian Askorbe-Beitia, edo Ibai Zabala, edo Artola, edo Muniain, Muniainek ez da euskaraz egiten, baina dauden guzti horiek, ez? Hori gauza positibo edo baikortasunetik. Erronkak, eta ja honekin bukatzen dut esprina. Euskal Kirola, kontzeptu bezala garatu eta sozializatzea da. Ez dela kirol bat euskal, baizik euskaldunek egite dituzten kirola dira surfa dela euskal kirola, pilota dela euskal kirola, futbola dela euskal kirola, eta hor, badago lan bat egiteko. Kirol lege berritatik abiatuz, Euskal Herritik mundura selekzio ofizialak lortzeko aukera dago, pilota eta surfa aipatzen da, baina badaude beste batzuk ere, eta hor, ofizialtasunaren barruan lortu behar dugu hizkuntzaren ofizialtasuna eta hizkuntza izatea tresna behikularra, besteak beste selekzio horiek lurralde bat ordezkatuko daute, lurralde horren eremu ezberdinetan dagoen hizkuntza aman komune euskara izan dadin. Utzune nabarmena dago Euskal Herriko kirol frogetan, Euskal Herri mailako txapelketak edo munduko txapelketak egiten direnean Euskal Herrian Euskal Herritik egitea eta Euskal Herriko logikatik, ez? Iaz bertan, Espainiako himnoa entzun zen, Balmasedan, Bermeon eta Bilbon, Europako triatloi txapelketan, ofizialtasunaren izenean. Kirola eta hizkuntza plangintza ez dira nabarmentzen, eta idatzita egongo dira, zirriborrotuta egongo dira, hizkuntz politiketan izango du aipatuko da, baina ez da nabaritzen. Neskamutikoa dauzkazuen oketxean, jakingo duzue, kirolaren esparrua konkistatzeko beste batalla leku bat dela eta lan asko dagoela eginda. Eta hori lotzen dut eskola kirolarekin. Uste dut eskola kirola nazionala beharko genuke eta termino horietan hitz egin, hau da, basurtoko umeek noizbait jokatu alizatea ustaritzekoekin edo sakanakoekin, urrutira joan gabe eta sakanakoek berdin lasarten edo beste toki bateko neska mutikoekin. Eta uste dugu hizkuntza lege ezberdinak kirolari buruz ezer gutxi esaten dutela eta kirolak hizkuntzarekin da lurraldetasunarekin hezkuntzarekin ere baduela zerikusi handia. Eta azkenik proposamen bat, botatzen dut itxaso honetara, boteiatxo baten, eta da atletikeko presidenteak esan zigun, selekzioen gaia, kirolaren gaia eta selekziona izan bezala gauza intokable bat. Eta jarte zuen horretarako adibidea euskarazko ekintzak, ez? Jarte zuen ibilaldia, korrikatzen zuen. Esto es intokable. Eta kirola eta selekzioak eta lurraldetasuna horar, bilakatzea hori, ez? Eta horretarako izango litzateke proposan kirolaldia, non lurraldetasuna hizkuntza eta kirola uztartuko lirateken, 7 egunetan, 7 herrialdetan. Mila esker. Eskerrik asko Patxi, eskerrik asko Sagrario. Herrieta handia eroriko zait dagoeneko, baina bai eskatuko dizudala mesedez, azken hitz bat, gauza asko atera dira. Iruditzen zaite goiz eta arratsalde luze aritzeko
nahikoa materia badugula, azken hitz bat, gaurko denbora agortu zegulako, baina tira, honek segide izan dezakela, uste dut, hortan konforme gaudela, ezta? Eta ondo iruditzen bazaizue, izenekin nahasterik ez izateko, eserita zaudeten eran. Eneko, zure daitza. Bueno, ja, labur, barituen gauza franko apuntatuak, baina, denbora joan zaigu. Bi erantzun txiki bat, nik hasi dut interbentzioa ganez, bi gu garela, gatazkan, eta, ez, bagaude, hogei gu. Hemen elebitasunaren, edo hizkuntzen gatazka, edo komunitateen gatazka aipatzen dugunean, beti, ez, hemen egun hizkuntza hitz egiten dira. Hemen gatazka bi komunitateen artean dago, hau da, badaude, noski, 21. mendean migrazioak mundu guztian daude, eta komunitateak mundu guztian daude, eta hizkuntza asko, eta elkartzen dira, bakoitza bere komunitatekoekin elkartzen da, normala den bezala, benan gero, gainerakoekin komunikatzeko hizkuntza esaltegietan, administrazioan, edabidetan, eta gatazka bi hizkuntzen artean dago. Nik bi gu erraten dudanean hemen zer. Gero ez da gaidatuko dugu, baina Espainia edo komplexuagoa da hori. Espainia, ala Euskal Herria. Gero, horren barnean nola kudeatzen... Nire Gordesolako kuadriakoak ez dakit non sartuko zen ituzken bi gu goien artean. Edo nola ere, iruditzen zaite, segida eman dizaiokezuela, eta bai, eta gaina gogotxu baldin bazadute, uste dut oso interesgarri izan daitekela, baina eskatuko dizuet titularra. Italia lasterra hasiko da, eta orain bai bukatu... Nik egan nahi nuen azen, hemen gatazka, ni nire zeretik aintzina, zer batzen gaitu hoiek guztiak. Eta hor, lidergoa, sokatira bien artean da. Eta horren askotan erraten dugu ez, Euskaldunek, hemen gravitatearen eremuan, nik uste dut Espainia eta Frantzia oso indartsu daudela, eta gu erri gisa gaudela diluituta, burua gerota makurrago, eta gu erri gisa, gure muin horretan ez pagara indartsuak, ezkarela errez joango besteen gana. Ze besteek, espainola edo frantzesa derrigo jezikasiko dute, eta euskara ez dute derrigo jezikasiko. Beste puntua, transmisioaren inguruan Mikel Laboa aipatu duzu, Mikel Laboa azken hastetan, hilabetetan, batzuk kezkaz, gaztek ez dakitera Mikel Laboa norden, eta beste batzuk ez dela importantea. Nik uste dut, edozein estatu hizkuntzetan eta estatu kulturetan kultur transmisioa egiten dela eskolatik. Eskolatik eta beste hainbat eramutatik. Eta uste dut euskara transmititzea ez dela irakaskuntzaren erronka bakarra ez dela hizkuntza transmititzea, baizik eta hizkuntza bere kulturean, eta gu bagara komunitate bat gaurkoa, eta konpartitzen ditugu gaur egungo hainbat erreferentzia, komunitate batek badu baita ere denboran erreferentziak partekatzen ditu bere aurreko belaunaldiekin eta lehenagokoekin, eta frantzes eskolan ikasten dira beti Molière eta Rabelais eta Victor Hugo eta hoiek guztiak, ez? Eta nik uste dut euskara ez dela 2023ko kultura bat, eta 2030ko kultura bat, euskara da mendez-mendetako kultura bat, eta horren kontzientzia ere transmititu behar dugu, bai? Eta hor dago, transmisioa kulturgintzaren muina, ez? Eta azken hitza, nik uste dut, nola estrategia bat behar dugula, eta mugimendu guztien arteko gobernantza bat egingo duen zerbait. Eskerrik asko, Eneko. Titularra askatuko dizuet, Titularra. Titular huts bat, bai. Nik eskatzen... Ondo betea, baina titularra bai. Nik eskatzen dudana da borondate eraldatzailea. Nietzat hau da gakoa. Norbanakotik hasi, pasa euskalgintza, pasa alderdi politiko, erakundeak, zeiruitzen zait askotan, kudeatzea dagoena edo kudeatzeko modu hori dela betikotzea zapalkuntza. Orduan, borondate eraldatzailea eta benetan gauzak berpentsatzea, justizia sozialaren eta benetako gure hizkuntzaren normalizazio baten mesedetan, hori da eskatzen dudan gutxiengoa. Pasioa da gutxiengoa, esaten du berri txarrak, ez digitu daitekena, ez da, nik borondate eraldatzailea giltzen dut. Bale, nik ere 3 ideia oso laburutako ditut. Aipatu da, ez, gu bigu edo gehigu, nire ustez infinito gu dago, eta uste dut onartu behar dugula, hasteko ez garela ados jarriko gu horren esanai bateratu bat egiteko. Ez gara ados jarriko, eta uste dut hortik abiatu behar garela.
Bigarrena da, bai, mesedez ez ezagun bide hau diseinatu, helburua balitz bezala, momentu honetan euskalduntasunaren tradizioa den hori, mundua desagertuko den egunera arte eramatea balitz bezala. Ezagit ongi lertu den. Osea, ez ezagun diseinatu hori, momentu honetan buruan dugun euskalduntasun horren arima heldadin munduaren azken egunera arte. Eta hirugarren eta azkena, ados epatu duzunarekin eneko eta ados transmisioaren, bueno, ez, ados ez. Egin batean erosten dizut, bai, baina transmisioa iruditzen zait, eta igual hitzak berak ez du esan nahi hau, baina uste dut ulertu behar dela transmisioa behera, begira, baina gora ere bai, zenbat amamosturteko gaztek ez dakin orden Mikel Laboa, bueno, seguramente bastantek bai, baina 50 urtetik gorako zenbatek ez dakin orden zein den tok taldea, ez? Osa, uste dut beheranzko transmisio importantea dela, eta goranzkoa ere bai. Bekoak gora begira egon behar diren bezala, goikoak bera begira ere bai. Bueno, nik nereak ez dien bi pasarte labur-labur irakurko ditut, Jose Azurmendi, behar bada problematizatzeko edo, baina, bueno, hizkuntzaren autua sustantziala da gure kasuan. Herri bat gauza askok egiten dute, lanak, historia, jendeak, musika, tradizioek, klima, lurrak. Eta batez ere hizkuntzak. Hizkuntzak egiten duela baino gehiago, herri bat bere hizkuntza dela esan izan da. Izan ere hizkuntza ez dago lurralde tradizio edo ekonomiaren maila berean. Tradizio, Faktore bat gehiago balitz bezala. Alderantziz, beste faktore guztiek hizkuntzaren barruan dute bere lekua. Hizkuntzaren barruan dira eraginkorrak herria egiten. Hori bat. Eta beste bat, Marina Garcés, filosofo katalanarena, esaten du, latinari herri hizkuntzen matxinadan gertatu zitzaion moduan, gaur egun beharrezkoa da hizkuntza ez hegemonikoen altxamendu bat, adierazteko, bizitzeko eta pentsatzeko moduak estandarizatzen ari diren hizkuntzen aurrean. Bueno, eraldaketa, zeak esaten zuena, eta hizkuntzaren garrantzia eraldaketa horretan. Neri hitz bat gelditu zaidez. Labur-labur, lehen sagrariok uste da aipatu du Xipriren artikulu bat, eta aste honetan irakurri dut, eta hor bazen aipu bat, pixkat harritu ninduen, eta zioen, garai batean Euskaltzaindiaren bilkurak ere batzuk erderaz ziten zirela. Orduan harritu nintzen, eta bereziki Txillardegiri eta uste dut Koldo Mitxelena aipatzen zuena. Txillardegiri eta Koldo Mitxelenari esker, zu hasi zirela Euskaltzaindiaren bilerak euskaraz egiten. Eta... bai, arrazoi duzu. Krudbigi esker. Txillardegi eta Krudbigi esker. Taren Txillardegi ipatu dut eta nahi nuen nabardura txiki bat inotan merezi duen lekuan utzi. Ari esker Euskaltzaindiaren bilerak euskaraz egiten dira, ez uste dut. Eta, bukatzeko sinpleki beti oroitu izan naiz. Lazkao txikiri galdetu omen zioten ez, Jose Miel, da euskaren alde zein berdi hau da. Eta esan nuen, euskaren alde zein godio, hitzein. Gauza askotan oso komplikatuak dirudite, baina badute beren alde simplea, eta uste simpletasun hortatik ere hartu behar dela. Zein behar du euskaren alde, hitzein. Txalo bero bat, gaurko izlari benetan interesgarri izan da, ekarpena egin duzuelako, eskerrik asko zuei, gaur menbiltzagatik, eta zer esan, denbora gutxi duzuela ekitaldira iristeko, beraz, izarnek ditu azken ohartxo batzuk, eta hori eskerrak emate denei. Izarren hartu. Entzuten da, bai, orain bai. Bueno, mi esker denei unkigarri izan da benetan, oso gustora egon geha entzuten. Eta ohar pare bat besterik ez, berehala ekitaldi politikoa egongo da hemen ondoko plazan, ikusiko ez atera eta ezkerretara, eta ekitaldiaren ondoren azaroaren 4ko manifestaziorako deia egingo dugu argazki baten bidez, azaroaren 4an Bilbon izango dugu manifestaldia euskararen kontrako erasoi erantzuteko, beraz animatu eta gaurko egunarekin jarraituko dugu, mi esker denei.